pasako gara. Koagulazio laktiko bidezko gaztak dira. Eta horrela adierazita, ez duzuen, eta koagulazio laktiko bidezko gaztak, baina erruloa esaten badizuet, rulo de cabra, gehiendek ezagutu dugu duzue. Azken zeinean dira, hemen dazkagune gazta honek dira, hemen freskoa, hemen dazkagun gazta freskoa dira. Gazta honetan ere, gazta honetan gehien esaten diren gazta honetan dira. Desneraren koagulazioa ez dela inoten batez ere, gatzariaren eragile euskasuntan bezala. Jogurraren kasuan bezala, artigarriek fermentu sortzen duten azido laktiko hori, azidotasun horrek sortzen du koagulazio. Sentsorialki ere oso gazta desberdin dira beste. Eta esan dezakegu ere, ontze prozesua zehar gehien aldatzen diren gazta direla. Hasierako fasetan, jogur moduko masa bat izaten da azkenean. Azidoa dana, venga, orain auskorra dana, eta ontze prozesua aurrera egin badaztatuko dozuen hirugarren handia. Olako gazta. Ni orain izkela bersetan, lasai, probatzen txekiak. Ez ote garen altuegiari edo, lasai. Denontzat, aritzeko eta egiteko moduan jardungo gara eta gaur ere. Diogun bezala, esnekiren hirugarren aldi hontan, hirugarren txabelketarekin, hirugarren azokarekin, Tolosa gaur, esneki eta eraguztietako gazta denen hiriburu bilakatu nahi izan dugu, bilakatu dugu. Eta gogoratu gaur gainera, hainbat puntutan, Tolosako hainbat toki desberdinetan, ari garela momentu berean, dinamika desberdinak, txapelketa, erakusketa, dastaketa desberdinak aurrera eramaten, gu Beotibar frontoian, Beotibar pilotalekuan gaude, zatozte, gaurkoak ere emerez izango du eta Beotibarren bezala gogoratu, hemen kanpokaldean, San Francisco pasealekuan, hor artxibo parean, erakusketak, hitzaldiak, tailerrak, txikienentzat, halako eskola moduko batzuk eta ere izango ditugula, trianguloan, eta ja urteroko legez klasiko bilakatzen ari garen eran, esneki azoka, era mota klase guztietako zapore denetako gaztak, pastak, esneak ere bai. Esnekiak oro bat zuen begi eta batez ere aho gozagarri izan daitezen trianguloan azoka dagoeneko zabalik, goizeko 9:00 hasita, eguerdira arte. Eta nolabait triangulotik eta artxibo pare honetatik, San Francisco pasealekutik, Beotibar pilotaleku barrukalde honetatik zirkuloa izteko, azken puntua, ferialekuan geneukake, bertan egiten ari baitira, dagoeneko ordu hontan, Euskal Herriko behi frisoi txapelketa hori ere esneki azokaren baitan sartua, frisoi txapelketarena ez da oraingo kontua, esnekik 3. edizioa du hau, baina frisoi lehiaketa lehenagotik datorren kontua da, naiz eta orain esneki azoka honen marko barruan kokatuta datorren. Bueno, hori ere, eta ja atzotik abiatuta gainera, hori ere martxan abian ferialekuan, gustoa baduzue, plazer baduzue, Euskal Herriko behi frisoien txapelketa. Bueno, gutxi asko, ze pasako da, zer gertatuko da gaur hemen? Gaur, Tolosan, gerturatzen zareten guztiontzat, izango da zerbait. Zer ikusia, zer ikasia ere bai, asko. Beti jakiten eta deskurritzen ditugulako gauza berriak esneki azokaren baitan. Eta batez ere, ukitzeko, usaintzeko, dastatzeko, probatzeko aukera ere izango duzue. Momentu hontan, une honetan ja eta goizeko 10:00 zintzo demonio hasita. Epaimaikide denak, eta badira batzuk, oso ilustrea gainera denak, lanean martxan ari dira, eta haiek erabakiko dute gaur aurten kategoria bakoitzean aurkeztu den esnekia izan
gazta, era guztietako gaztak bakoitza bere kategorian neurtu, baloratu eta sarituko ditugu. Pasta bigunak ere bai. Aurten nobedade moduan, behi esne pasteurizatua bera ere lehiaketan sartuko da, behi esnea ere aurten epaimaiaren eskutzi eta gero hemen, eszenatoki honen gainean, saritu egingo dugu, jogurrak, eta oroar, okurritzen zaizkigun, burutik pasadak izkiguken esneki era denak, guztiak, probatu, dastatu eta sarituko dira. Hemen, Beotibar pilotalekuan horretan, dagoeneko buru belarri, esan bezala epaimaikide guztiak, eta hori bakarrik ez, dagoeneko egia da, eta hau ere ja urteroko klasiko bihurtzen ari da, baina Beotibarko kantxa barruan, hor paletaren azpian edo esango dugu, frontisaren azpian, dastaketak gidatuak, ikastaro gidatuak ari dira egiten, honetarako aurrez eman beharra zegoen izena, eta diogun bezala, hau ja klasiko bilakatu da, sarrera denak, gonbidapen guztiak, ziztu batean amaitu dira, eta beraz, lau txandatan antolatuta egingo ditugun, egiten ari garen dastaketa eta ikastaro gidatu horiek, ere ja abian ditugu. Beraz, berriz ere, ongi etorri denoi Euskal Herriko esneki, azoka eta txapelketa honen 3. ediziora, gaur goiz osoz, Tolosako erdigunean, Tolosako bihotzean, azoka, erakusketak, tailerrak, dastaketak, txapelketak, zer ikusirik, zer probaturik, ez da faltako beraz poliki-poliki, Tolosa bera ere pixkana esnatzen ari den honetan, jakintza zuela, ate guztiak ja parez pare zabale ditugula eta beraz denak izango zaretela gaur hemen ongi etorriak. Zatozte ikusi, probatu eta gozatu martxan esnekiren 3. aldi hau. Bueno, beraz, esandako moduan, 3. esneki txapelketa dagoeneko abian, goizeko 10:00 hasita Euskal Herriko gazta eta esneki mota guztien txapelketarekin ari da lanean dagoeneko 24 epaimaikide ilustrek osadutako
Epaimaia bakoitza gainera, bai, bere sektoretik, bere lan esparrutik datorren epaimaikidea da, badira gazta saltzaileak, sukaldariak ere bai, tartean kazetariak, sektoreko teknikariak, etnografoak, sindikalistak ere bai, eta 24 epaimaikide horietatik aterako dira gaur, hemen emango ditugun sari guztien emaitzak. Aurten 9 kategoriatan banatu ditugu sari horiek denak. Kategoriak hauetxek izango dira gazta freskoena batetik, gazta laktikoena bestetik, pasta bigunak, gazta urdinak, ardi gazta onduak, behi gazta onduak, hauntz gazta onduak, jogurrak eta diogun bezala aurten berrikuntza gixan, behi esne pasteurizatua ere, kategoria berri hontan sartuta, sarituko da esnekiren 3. topaketa honetan guztira leian, ez da broma, 101 referentzia, alegia, 101 esneki leian sartuta, eta guk kategoria bakoitzean bi azpik kategoria edo sailkatzen ditugu, batetik daude esne propioa ekoitzi norberak, bere baserrian, bere etxaldean, ekoitzitako esne propioarekin, etxeko esnearekin egindako esnekiak, eradatutako gaztak, pasta bigunak, jogurrak, alegia prozesua zerotik abiatuta bukaeraraino eramaten duten ekoizleak, eta bestetik kategoria bakoitzean, 3. bati esnea erosita, esne erosle diren esnekigileak, kasuntan gaztagileak eta ere, saritzen ditugu. Baina aurten, esne erosleen kategoria horretan edo, 2 multzotan bakarrik emango ditugu sariak, ardi gazta onduen multzoan eta behi gazta onduen multzoan. Aurreko edizioko irabazleak gogoratuko ditugu. Lehendabiziko edizioan, esate baterako, sari nagusia Asteasuko Goineren Otzara Goine pasta biguna izan zen, bera izan zen txapeldun, ze kategoria bakoitzak izango du gaur eren noski, bere irabazlea, baina, eta hau da, behar bada esnekiren gailurra edo esango dugu, kategoria horietan guztietan, epaimaiak ondoren, bat eta bakarra gaur hemen probatzen dastatzen saritzen ari garen, esnekirik onena ere izendatuko dugu. Iaz, kasu honetan, Markina Xemengo, Muñoz Gurenen larruz hauntz gaztari suertatu zitzaion bezalaxe. Hortan, jottake epaimaikideak lanean dagoeneko Euskal Herriko gazta maila ere zabali daukagu, Euskal Gazten aniztasuna ezagutzeko, dastaketak idatua, 4 txandatan antolatua, eta lehen ere aipatu dugu, baina bertan izena eman alizateko aukera. Aurrez zabaldu genuen, eta hau klasiko bilakatzen ari da. Izen ematea itxita dagoeneko, sarrera guztiak agortu baitira. Bide batez gogoratu, oraindik goiz xamar bezala dela, baina gutxi asko goizeko 11-etatik aurrera edo, adi, ze hau zuei bertaratzen gerturatzen ari zareten hori interesatzen zaizue. Epaimaikideak probatzen ari diren esneki guztiak, ona gerturatzen zareten denon artean, probatzeko moduan ere jarriko ditugu. Beraz, gaur ez dadila inor, ez dut esango gozez, baina gutxienez kuriositatez etxera joan. Artxibo parean, San Francisco pasealekuan, esnetan jarduerak ere, abian izango dira 11-etatik aurrera, familia guztiarentzat esango dugu, bertan besteak beste, txekorren zainketa gunea zabalduko da, behia jesteko simulagailu bat ere bai, eta esnekiak eraldatzeko ikastaroak izango dira 4 txandatan, 11-etan hasita bat, 11-terditan urrena, 12-etan beste bat, eta 12-terditan azkena. Bertan, aritu alizateko ikastaro hauetan murgiltzeko ez da aurrez izenik eman beharko, beraz badakizue gerturatu, eta zatozte zuen aipatutako kuriositate hori asetzera San Francisco pasealekura hor artxibo pare horretara. Gainerakoan zer, frisoi lehiaketa hori ere abian, goizeko 10-ak 4 gutxitan hasita, eta dagoeneko badugu 14. aldia, 14. frisoi txapelketari emantzaio hasiera, atzotik ditugu gure abereak eta ferialekuan, bertan egin dute gaua,
gaur goizian hile apaintzen lanak eta txukun eginda, dagoeneko ari dira Euskal Herriko peirik onena zein izango den edo, erabakitzeko lan horretan leian eta hemengo sari banaketak jakin ondo bidea meintzat, eta bai, iaz bezala nik uste ordurako emaitza guztiak, emaitza denak eskuartean izango ditugula. Eguerdiko ordu batean egingo dugu. Eguerdiko ordu batean hemen Beotibar pilotalekuko estenatoki honetan, 3. esneki txapelketako sari banaketa egingo dugu. Eta aldiz, 14. frisoi lehiak eta txapelketako sari banaketa eguerdiko ordu bietan. Izango da hori ere hemen, Beotibar pilotalekuan. Trianguloan azoka, goizeko 9:00 zabalik, 25 postu ezberdinekin eta, esan gabe doa, barietate denetako gazta eta esnekiak ikusteko, ezagutzeko, eta noski erosteko aukera daukazue. Azokako postuak etorri zaizkigu toki denetatik, Antzuolatik, bezala Ibarratik, Zestoatik, Mutilotik, Bilbotik, Orozkotik, Errezildik, Donostitik, Urbizutik, Elburgotik, Soraluzetik, nondik ez? Orexatik, Auzperritik, Orendaindik, Olaberritik, Leaburu, Zerain, Lizartza, Isaba, Txandixo, Muskiz, Arluzea, Respalditza, Lezaun edo Azparrendik esate baterako. 25 postu luz eta zabal trianguloko azokan dagoeneko zuen eskuragarri eta giro ambientea berotzen ari den neinean poliki-poliki joango gara hemen Beotibarko esneki txapelketaren berri ematen 3. aurten esneki Tolosan. Ongi etorri denoi. Bai, zenbat lan daukan gaur emakume honek Malen Sarasua, eseri pixka batean. Ozen pixka batean eserite egotera, zer moduz? Ondo, ondo, ondo. Zuzara esnekile artikar zentroko arduraduna,
beste urte batez hemen, 3. aldiz esneki, zergatik da importantea, malen gaur denok hemen Tolosan elkartzea? Bueno, bai, da azken finean, dakigu moduan 3. urtea eta hasieratik sortu zen sektoriaren behar bati erantzutzeko eta gaur egun Euskal Herrian ekoizten diran gazta ezberdinei leku bat emateko, balioan jartzeko eta gizartearen aurrean biztarazteko. Eta hau ari gara egiten, eta honekin jarraitu dezagula gainera urte luzez, baina oraindik ere sektoreak ze behar dauzka edo ze behar sumatzen dizkiozuzuk? Bueno, sektorea zorionez, zailtasun, ari da dinamika oso gorakor batian, dibertsifikazioaren alde apostatzen, etorkizuneko jasangarritasun be aukera giza, eta zentzu horretan balioan jarri behar dau eurak ekoizten daben esnia. Esnia izan lekiala beixana, hauntzana, ardixana, baina etengabe produktu berritzaileaketara merkatuak ala eskatzen dabelako. Jartzen du zure kamisetan gure esnea, gure osasuna ere badela. Zergatik da osasuntsua, hemengoa gurea dena, bertakoa konsumitzea? Guk ez dakau agian kontzientzia nahikorik, baina Euskal Herrian gaztandegixen 95% era berian da euren esniaren ekoizle. Orduan, azten dira belarretatik, azten dira euren animalien zaintzatik, eurak ekoizten dabe esnia, esne hori mimo handiz, tratamendu larregirik aplikau barik eraldatzen dabe, eta holan irizten da gero, bai jogurra edo dozin gaztamota, alik eta mimo gehianarekin eta eraldaketari gabe, geure etxeetara. Ez da guk uste horrek bai dakala osasunia balio erantzi bat. Ze gaur hemen lehian adibidez ari diren ia esneki denak, gehienak behintzat bai, zerotik hasitakoak dira, ipatu duzu belarra eta ganadua, eta norberak bere etxean, bere baserrian, bere etxaldean, azitako, ezitako, ganaduetatik datorren esneari, aplikatu, eraldaketa hori, eta prozesu hori oso luzea da, oso lantxua da, ez dakit askotan behar bezain beste eskertua den lan hori guztia. Hemen erantzuna argi eta garbi, ez. Gainera, gaztandegi hauetan kontuan eduki behar da, hori, zuk esan dozu moduan, hasieratik hasi beharra dau, lehen sektoretik, 2. sektorera eta merkaturatzera. Eta 3. sektorera ere iritsi behar da. Balio kate guztia hartzen dabe, izanik oso ustiategi eta gaztandegi txikisa, familia eredua, jende oso gutxi, eguneroko lana etengabekoa, jai egunik gabe, eta urte guztian ziar, implikatzen daben dinamikiak. Orduan, balio ematia horri, sekula, nik uste nahikoa. Gaur elkartu ditugun 24 epaimaikidei ere jarri diezuelan pixka bat, ze eraguzietako gaztak, jogurrak, pasta bigunak, aurten esnea ere baloratu beharko dute, ezta? Ze kategoriatan ari zarete esnekiak eta behirizte manatzen? Urteroko 3 edizioetan eduki duzen kategoriak izan dira jogur alde batetik eta bestetik 7 gazta mota, ezta? Zuk ja batzuk aipatu dozuz, baina dira freskoak, laktikoa, pasta bigunak urdinak, eta gero gazta onduetan behi ardia eta untza bere izen. Eta urten sartu da kategoria gehigarri bat espezifikoa banatuta dela behi esne pasterizatuana. Eta hori behi izan da ekoizlien aldarrikapen bat, berriro be euren esnia izanik, eurak pasterizatu, egonkortu eta botila batian jarri, eta salmenta isa zuzenaren bitartez, ezberdintzeko hain famatxarra dakan beste behi esne horretatik ez, dana nahazten da bena eta dakazelako beste propietate batzuk ezakana zer ikusirik, eta oso binkulatuta darenak eurak euren animaliekin egiten daben lan horretan. Aritu zarazu ere, hemen epaimaiari, haien dastaketa lana errazten, esneki guztiak eta bereizi, txukun jarri. Ze itxurazetankera hartu diezu aurten lehiara aurkezutako 101 erreferentzia hoiei? Politzena da ikustia aniztasuna. Kategoria bardin bat izanik, zelan dakezen gainazal ezberdinak, lizun ezberdinak, tamaina desberdinak, formatu desberdinak, orduan horrek erakusten dabena bai da kategoria berdin baten barruan, bakoitzak aurkitu leikian berezteko aukera hori, ez? Tipizitate edo gaztandegi bakoitzaren propio izan leikian bere izgarritasun bat. Orduan oso aukera politxa, zabala, anitza, eta gero ja hauan ea zer esaten daben bakoitzak. Eta ia nor bere gusto eta bizio partikularrei buruz galdetuta, zuri, aipatu ditugu, zemat kategoria dauden, zuri bereziki horrela deigarriak atentzio deitzen dizutenak, gehien gustatzen zaizkizunak zeintzu dira? Personalki. Personalki. Zorionez, gaztagintzako friki bat naiz, eta gustatzen gataz kategoria guztiak, eta gainan etzat hori da politxa bebai, ez? Dastaketa momentu batian, etxian, lagunekin, kalian edo bardin da zer, ukitzi ez, 3-4 gazta ezberdin, hasi suabenetatik, intentzuenetara eta bar, baina, egisa da, urdinak asko gustatzen gataz, eta
Bueno, egisa esan ez dakit ezaten, Ze, bakoitza beran personalidadea daka, baina urdinak bai, Denak onak. Gaur zuk lan pixka egin beharko duzu, baina gaur, gozatzeko eguna ere bada, ez da, bertaratzen denarentzat behintzat. Duda bare, nik uste dute jai giruan ospatzen den azoka poli bat dala, kanpoan ekoizliak, euren postuekin azokan, hemen bebe otibarren oin txapelketan gabiz, edo han atzekaldian dastaketa amaiekin, baina hemen belaizter, dastatzera emango dira txapelketan parte hartzen dari diran gaztak, orduan, bueno, hau animauko dala espero dugu, eta jendiak disfrutatzi, ez da, esneki mundu honen inguruan. Aipatu duzu nola kasu gehienetan behintzat, lehendabiziko sektoretik bertatik datozen gaur mai gainean dauzkagun esneki hau guztiak, hirugarren sektorera ino iritsi arte, hor trianguloan azoka jarrita dago. Importantea da, saltzailearekin, berarekin harreman hori, hartu eman hori izatea, gauzak ezagutu ahal izateko, jakiteko. Nire ustez dudabarik, hori da balio erantzi bat, kontsumitzaile moduan aprobetxau beharko ginukena, ez da? Askotan ez du jakitzen olako azoka batian zer erosi itxuriak ezaten dezku, baina ez dakigu gazta bakoitzaren atzetik edo produktu bakoitzaren atzetik zer dauan ezaugarri dagokionez edo historixiari dagokionez bebai, ez da? Nundi datorren ekoizlia, zelan etxen da belan, euren animalisekin eta hartu emon hori pertsonalizatze hori oso garrantzitsua da. Gero bebai, erosterako orduan autu pizka bideratu haua egiteko. Eta gero egia da, etxea eraman eta probatzerakoan ere gazta bat besterik gabe hor frigoan izan dezakezun gazta bat edo bere historia ezagutzen duzun atzean dagoen lanaren jakitun zaren produktu bat desberdin dastatzen dela edo behintzat baloratzen dela. Bai, emozioak hor dare, eta emozionaltasunak jaterako orduan guk uste du kriston garrantzia dakala, ez da modu erabat objektibo edo ezakit ez, lineal batian hartu genkian produktu anonimo bat, bai, marka baten pean edo danadakoa, edo zuk dinozu moduan, goiza pasaguta gero leku batian, hartu emon bategon, komentau, historixi ezagutu, bai, emozionalki beste gauza bada. Nik uste gaur goizean eserita egin duzun tarterik luzena egin duzula, ez izoguten morak gehiago kenduko. Sara Su Andereño, eskerrik asko eta lanera. Zeuei, mi esker, agur. Animo. Esan dugu, baina berriz errepikatuko dugu, aurten 101 erreferentzia, 101 esneki ari direla lehian, 9 kategoria hauetan bereizita, gazta freskoak eta laktikoak, pasta bigunak, gazta urdinak, gero gazta onduetan ardi gazta, behi gazta eta hauntz gazta, jogurrak ere bai eta behi esne pasteurizatua. Zer eskatu zaion epaimaiari edo epaimaikide bakoitzak esneki bakoitzaren ze alde baloratu beharko duen? Batetik itxura, esnekiaren itxura bera, ehundura edo testura, zaporea, eta usaina baloratuko dituzte. Eta oraindik ere goizantxera gabiltza, baina jakintza zuela eta gogoratu, goizeko 11 kaldera hasita edo, behin epaimaiak bere erabakiak hartzen ari dela, esneki bakoitza probatu ala, gero gazta hoiek guztiak, pasta bigunak, denak jarriko ditugula zuen eskura, haiek probatu itzazuen, dasta itzazuen, ze gaur, eta esan du malenek, importantea da, gaur da jakiteko eguna, gaur da ezagutzeko eguna, gaur esnekiren 3. topaketa honetan, badakigu gauza berriak ere deskubrituko ditugula, eta egia da oso emankorra dela eta oso oparoa dela, etxera daramazun produktu hori, nondik datorren ezagutzea, atzean daukan historia, eta batez ere lana, zein den, eta zenbaterainokoa den jakitea, gero horrek Malenek ondo aipatu bezala, dastatzerako garaian ere, sentimentu batzuk eta pizten dituelako, eta oro har esperientzia bera aldatzen duelako, esperientziaz betetako, eta oraindik ere betetzen ari garen, esneki azoka txapelketa 3. topaketa hau ari gara ospatzen, Goizu izetik Tolosan, hainbat puntutan gogoratu, gu Beotibar pilotaleku barruan, kantxan bertan jarrita gaudela,
24 epaimaikide ikusiko dituzue, oraintxe buru belarri lanean, kategoria bakoitzan esneki bakoitza baloratuz, gero saribanaketan, bederatzi sail desberdinetan, bereizi eta beraz noski sarituko ditugu esneki hori guztiak, eta horatu aparte, aurten ere, aurrere, bat denen gainetik nagusitu eta 101 hautagai horietatik, beste 100en gainetik bat eta bakarra izango dela gaur ere Euskal Herriko esneki txapelketa honetako irabazle izendatua. Hori, saribanaketari dagokionez, eguardiko ordu batetik aurrera egingo dugu, baina bien bitartean, aipatu bezala, zatozte, sar zaitezte, gaur sarrerarik eta ordaindu behar izan gabe. Beotibar pilotaleku barrura, eta ikusi, adibidez, bakoitza bere etxetik esango dugu, bakoitza bere ogibidetik, bere sektoretik, etorritako 24 epaimaikideak nola ari diren aurten ere, parean jarritako produktu bakoitza, eskulan bakoitza begiratzen, itxura baloratu beharko baitute, ukitzen, ze ehundura testura ere garrantzitsua da lehia hontan, usainarekin eta noski batez ere, zaporearekin batera, aurten gainera, eta Malenek ere defendatu du, sektoreak hala eskatuta, ekoizleek hala aldarrikatuta, behi esne pasteurizatua bera ere lehian ari dela, behi esnea bera ere baloratu eta sarituko dugula esnekiren 3. topaketa hontan. Eta beraz, berau probatzeko okasioa aukera ere izango duzue, arrimatzen gerturatzen zareten denok, zatozte beraz, badakizue aprobetxatu. 3. egiten ari baikara, Tolosako bihotzean, Tolosako erdigunean, Beotibar frontoian bezala, San Francisco pasealekuan, artxibo pare horretan ere, trianguloan azoka, 25 postuz osatuta, ura ere esperientzia bat, Ibiltzea, bertan ibiltzea bakarrik, beti esango dut, baina azokan barrenak galtzea, alde batera eta bestera begiratzea, ikustea, zer dagoen, noski, okasiorik baldin bada probatzea ere bai, eta batez ere, zerbait etxera eramatea, lako plazerrik gutxi, udazkena dakizuenez, oparoa izaten da gure herrian Tolosan, eta udazken bete-betean, gaur, azaroak bederatzi ditu, venga, eguzkia bera ere animatzen ari da, eta testu inguru hontan, larunbat goizez, gure betiko eta ohiko azokarekin batera, martxan abian da, esnekiren 3. topaketa ongi etorri beraz mundu guztiari. ¿Preferís que primero saque la mitad para ver el aspecto interno y el externo o queréis todo a la vez? A la vez. ¿A la vez? Bien. No sé, parece salón. Sí, ¿verdad?
ezberdintasun handi hauek ikutzea, berez. Osea, txapelketa baten, holako difintzik hartu behar diko. Osea, bestela etortzen denen, azalda kategorikoa, ez diozu difintzik. Danai onartzen zaile. Horren ez penalizatzeatik, baina bai diferentzik nundaietik. Hau bai da ikustea ondukoa egon gala, Hau bai, nik itxura ondukoa da. Hori ondo da. Txapeleta horiek diferentzik horiek eta. Listo, Malen Sarasuak amaitu du Euskal Telebistako lagunen elkarrizketa. Beraz, jarraituko dugu esaten. Hau guztia hemen, Beotibar pilotaleku barruan streaming bidez ere jarraitzeko aukera badaukazuela. Gaur hemen entzuten eta probatzen dastatzen ari garen guztia ikusteko aukera ere badela. Hemen bertan, Beotibarren edota edozein tokitatik, munduko beste edozein punta txokotatik ere, esneki.eus atariaren bitartez, dena streamingez jarraitzeko aukera ere zuzenean ari zarete izaten. Hemen Beotibarren pasatzen dena eta tarteka ferialekuko irudiak, zuzeneko irudiak ere ari zaizkigu iristen, gogoratu bertan 14. Euskal Herriko behi frisoi txabelketa egiten ari direla, abere ez dakitenak, baina gehientsuenak behintzat atzo arratsaldean Tolosara iritsi, bargaua bertan egin dute lasai, gozo, eta goizean goiz haiek esnatzeko lanak eta behin amaitu ondoren, ilapainketak eta txukun egin dizkiete, animalia bere behi guztiei, eta orain ari dira, han ere buru belarri jota fuego, 14. Tolosan ferialekuan Euskal Herriko frisoi behi onena zein den aukeratzeko lanetan. Eta hemen lanean, esango dugu lanean, ari gara bakarre batzuk, baina beste guztiak zatozte gozatzera, disfrutatzera. Esneki, Euskal Herriko gazta eta oroar esneki guztien txapelketa, azoka, topaketa honetara. Horretarako dago, beraz, pasa barura sartu lotxari gabe, eta laister gainera, jakin, edo gogoratu behintzat, amaiketan hasita, epaimaia dastatzen, probatzen eta baloratzen, epaitzen ari den esneki bakoitzak gazta guztiak eta hemen zuen parean erakusgai jarri eta erakusgai bakarrik ez. Probatzeko aukera okazioa ere izango duzuela, ez izan beraz zalantzarik, etorri, Beotibar pilotaleku barrura eta hemengoarekin nahikoa ez baduzue, gogoratu, trianguloan, azoka ere zabalik dela dagoeneko, 25 postuz osatutako esneki azoka, era mota klase guztietako, pasta biguin, gazta fresko, gazta ondu, gazta urdin, behi, hauntz, ardigaztak, denak izango dituzue, ikusgai eta eskuragai. Trianguloko azokan, aldiz hemen, oraindik ez dugu esan baina, jakin, Beotibar frontoiontan bertan, Euskal Herriko emakume gaztagileak izeneko liburua ere, atzo justu aurkeztutako liburua ere eskuragarri daukazuela, erosgai daukazuela. Fernando Ualde idazleak, Joseba Urreta Bizkai argazkilariarekin batera egindako liburua da. Eta liburu honetan Euskal Gaztagintzaren kulturan emakumeek utzitako ondarea berreskuratu eta omendu nahi izan dituzte Euskal Herriko 12 gaztagile elkarrizketatuta emaitza, tapa gogorrekoa gainera, tapa honekoa, handia, etxera eramateko moduko. Hemen daukazue, Beotibarren, Euskal Herriko emakume gaztagileak liburua. Aurten esnekiren 3. topaketa hontan, 101 erreferentzia lan, esango dugu, bakoitza baitauka bere lan atzean, jaso ditugu eta horiek guztiak, aurten 9 kategoriatan daude sailkatuta, hauetxek dira kategoriak,
gazta freskoak, gazta laktikoak, pasta bigunak, gazta urdinak, ardi gazta onduak, behi gazta onduak, ahuntz gazta onduak, jogurrak eta aurten kategoria berria ere. Bai, baitaukagu, behi esne pasteurizatua, esnea bera ere, heldu zaigu, bidali digute, ari da leian, sari banaketa eguerdiko ordu batean, eta bien bitartean, aperitibo gisa edo, osea pizteko moduan esango dugu, laizter hasiko garela, hemen aurkeztu diren, obra hauek guztiak, foru bat zatitu, txukun eskuragarri jarri, eta gerturatzen zareten guztion artean banatzen gaur hemen, bai, jateko aukera ere izango dugu eta jateko, ikusteko, begiratzeko, usaintzeko, Euskal Herriko gazta eta esnekien 3. txapelketarekin. 24 epaimaikide kosautako epaimaia, goizean goiz hasita, eta norbere metodoarekin noski, bakoitzak izango baitu bere modus operandia egiten ari den lana burutu alizateko, gogoratu 4 ezaugarri 4 bereizgarri izan beharko dituztela kontutan. Esneki bakoitza baloratu alizateko, batetik itxura bera, bestetik ehundura edo testura, eta nola ez, usaina eta zaporea. 101 lan, bakoitza bere kategorian, eta guztien artean, bat izango da denetan onena, denetan bikainena. Gaur Euskal Herriko gazta eta esneki txapelketa hontan, sarituena, txapelduna suertatuko dena, eta horren berri, esan dugu, oraindik ere izan behar da, baina epaimaiak bere lana ondo txukun bukatu, eta eguerdiko ordua eta aldera egingo dugun sari banaketa horretan deskubrituko dugu. Bitartean, eta jakin, laizter, ja 5-10 minutu barru edo, Tolosako San Francisco pasealeku hontan artxibo parean zehazki, aurreta familientzako tailerra esnetan jarduerak izeneko tailerra ere abiatuko dugula. Eta bertan, batez ere etxeko txikienek eta izangote aukera, deskubritzeko, ezagutzeko, ze lan dagoen, zenbaterainoko prozesua, eraman behar den aurrera, atera behar den aurrera, gaur hemen probatzen eta ikusten ari garen, esneki hauetako bakoitza, egin eta ekoitzi ahal izateko. Eta horretarako, postu desberdinak jarriko ditugu, hor esandako artxibo pare horretan, txekorren zainketa gunea, esate baterako, behia jezteko simulagailu bat ere bai, eta esnekiak eraldatzeko ikastaroak ere, egingo ditugu oso aproposak, batez ere, 5-10 urte bitarteko aurrentzat. 4 txandatan egingo dira tailerroiek, lehendabiziko txanda aurreneko oraintxe goizeko 11etan hasiko da, 11:30 urrena, 3. 12etan eta 12:30 azkena. Tailer hauetan, ikastaro hauetan, parte hartzeko aukera gerturatzen den orok izango du, ez da aurrez izenik eda eman behar, beraz badakizue, okazio aprobetxatu eta gerturatu zatozte jakin galdetu, ikusi, dastatu, Tolosan gaur egiten ari garen 3. esneki topaketa.
Etorri, zatozte gerturatu eta ikusi nola ari den lanean epaimaia esnekiren 3. aldi hontan bere lana txukun aurrera eramanez guztira denen artean 24 epaimaikideon artean 101 esneki desberdin probatu beharko dituzte, ez probatu bakarrik baita epaitu ere bakoitzari zenbaki bat nota bat jarri beharko diote, hori ez da erresa. Ez da erresa, esango dizuet, denak baitira, onak eta goxoak. Baina, gaur hemen goxoenak, onenak zeintzuk diren jakitea ezagutzea tokatzen da, eta horregatik, epaimaia kritiko izan beharra dauka. Eta hortan ari dira, eta zeinen polita den esnekiren txapelketa hontan, azoka hontan, betiko lagunak topatzea ere. Josu Ozaita, egunon. Daukat sensazio azken bola hontan ere toki guztietan ari naizela ikusten zure arpegia, Josu? Eta hori guztietan nahi inunez. Bueno, zer modu zoazte, Josu, ondo? Guztua. Kasu hontan zuen maitik ze kategoria mota edo klase ari da pasatzen? Gaurna freskoa dastatu deu, gero laktikoa eta guain hauntz gazta ondua. Eta onak edo? Bai, oso onak, azkenen egun hau da gaztan festa bat, ez? Ikuste deu ze anistasuna daun gazta mundun da egun oso politia da. Gero zuk bestela ere, ezagit, etxean eta badaukazu ohiturarik gaztari ekiten diozu edo gaur bakarrik da horretarako eguna? Ez beti, eta gaina guain negu parten errexago jatea gazta, ez? Piskat, hotzago eta giroa eta orduan gazta guztua jatea. Esandakoa, itxura, dene daukate ona. Errexa da, bakoitzari zenbaki bat, nota bat eman behar izatea, Josu? Ez, baloratzea zentzu hortan ez da errexa, baina, bueno, azkenen bai txapelketa bat jolas bezala hartu behar da, eta... Segi jolasten, Josu, eskerrik asko. Bai, jongo gea. Ez da errexa egia da, Josu garrazoi du. Kritiko izan behar da, eta bakoitzari, jakinda, norberak esneki bakoitza borondate honenez egiten eta ontzen duela, gero hemen irabazleak izango dira aukeratu batzuk soilik eta aukerak eta lan horretan toki, txoko, leku eta jarduera oso desberdinetatik datozen 24 epaimaikideok izango dute horretarako ardura, erabakimena, gaur azokaz gain eta topaketaz gain, Josu ondo esan duen bezala, esnekien festaz gain, hau txapelketa bat ere badelako, eta txapelketan aurkezten denak badaki, hemen leia izango dela, eta leian ari gara dagoeneko, ez hemen bakarrik, gogoratu. Ferialekuan ere, behirik onenaren, frisoirik onenaren bila ari direla, goizean goiz hasitan ere. Ari naiz ikusten, kanpokaldean ere, benga, eguraldia ari dela animatzen. Animatu beraz, zuek ere, zatozte gerturatu. Ikusi, dastatu, probatu, gozatu, galdetu, ze malen sarasuak, esango dugu honen guztiaren errudu nabarmenetako batek ere esan digu, zeinen importantea, zeinen garrantzitsua den, ekoizlearekin, saltzailearekin, gaztagilearekin, aurrez aurreko tratu hori ere, jakiteko, ezagutzeko, bakoitzak atzean ze historia daukan, bakoitzaren baldintzak zeintzu diren, bakoitzaren motivazioak, bakoitzaren pasioak zeintzu diren, onaino iritsi ahal izateko. Diogun bezala, iaia gaur lehiara aurkeztutako iaia esneki guztiak, esne ekoizleek eurek ekarritakoak dira, alegia prozesua zerotik abiatutako esnekiak dira, eta horrek esan nahi du, besteak beste kontutan izan beharra dagoela, ganaduak jango duen belarra ere, ze baldintzatan hazita eziko diren, gero horiek ze esne emango duten, esne hori nola eraldatuko den, eta eraldaketa horren prozesu horren guztiaren emaitza gaur mai gainean daukagu jarrita. Eta laizter batean, orain txegoizeko 11 egun Tolosa, hasiko gara banatzen ere probatzeko aukera, hemen Beotibarren ere izango duzue, bertaratzen zareten guztiok, behin epaimaiak bere valorazioak eta txukun zuzen zehatz zorrotz ondo emandakoan, lehiara aurkeztutako esneki guztiak, poliki-poliki ja ikusgai eta jartzen ari gara, hori denak probatzeko aukera ere izango duzue. Eta han frontispare horretan esango dugu, Beotibar barrukaldean, bigarren txandarekin dagoeneko,
dastaketa edo ikastaro alako tailer moduko bat ere ari dira egiten, gogoratu urtero esaten dugu, eta bizi azti ibili beharra dagoenetan ze dastaketa tailer hauetarako izena aurrez eman beharra dago, eta aurten ere, pentsa, esnekik 3. edizioa du eta 3etan pasa zaigu iguala. Sarrerak agortu egin dira, baina dida batean gainera. Egizue jendeak zen nolako jakimina daukan, zen nolako ezagutza egarria, gosea, jakiteko grina, eta esandako hortantxiari da, momentu enten buru belarri gaur dastaketa tailerra honetara etorriko diren 4 txanda horietatik bigarrena. 25 postu dauzkagu jarrita azokan, trianguloan, gure betiko Tolosako alegia larun bateroko azokaz gain, hori Zerkausian, Berdura plazan, Euskal Herri plazan ari dira egiten, hori ez da kanbiatzen, ez zalda kanbiatuko. Gaur gainera, esnekiari oroar alegia, esne, gazta, jogur, eta okurritzen zaizkizuen pasta biguin, dena delako variedade guztien, azoka luze eta zabala daukazue jarrita trianguloan, bere luze zabalean, 25 postu ezberdin, varietate guztietako esnekiak gaztak erosteko aukera daukazue. Eguerdiko ordu batean, sari banaketa, eta bien bitartean, sandakoa, zatozte, ibili, galdetu, probatu, martxan, 3. esneki.
Zuei ere gazta gustatzen baldin bazaizue, gazta zaleak, gazta jaleak baldin bazarete, gaztaren itxuak baldin bazarete, ez izan dudarik eta etorri, egia da bestelakoak ere daudela, gazta gehiagi gustatzen ez, edo ikusi ere ezin dutenak. Hoiek gaur, igual mugitu beharko lukete beste toki batera, ze gaur Tolosan, batez ere gazta, eta oro har esneki denak ari gara goratzen, aldarrikatzen, esan du lehen Sarasua, esneki aztikerreko arduradunak esan du, importantea da jakitea, ze variedade daukagun, hemen ze lan egiten den, ekoizle bakoitzak buru belarri nola prozesu osoa aurrera eraman da, sortzen dituen, eraldatzen dituen bere esneki guztiak, eta gurea dena ari naiz ez bakarrik bertan ekoitzitako produktu ez. Osasunaz, gure osasunaz ere ardurarik izango badugu, hemengoa, bertakoa, eta horren onna den esneki jende hau guztia, gutxienez probatzea, komeni dela, eta nola komeni den, esango dugu, venga, gaur ere, hirugarren ez ja, ekingo diogu Euskal Herriko gazta eta esnekien azokari. Goizeko 10etan, hasi da nola gaitere hemengo jarduna, goizeko 10etan, jarri dugu 24 epaimaikideak 101 esneki desberdin probatzen, badaukate lan pixka bat, 101 erreferentzia aurkeztu direlako aurten lehiara. Entzun ondo, kategoria hauetan bere izita, zekero sariak, kategoria hauetan emango ditugu gazta freskoak dauzkagu, gazta laktikoak ere bai, pasta biguñak, gazta urdinak, gazta onduetan, ardi gazta, behi gazta, hauntz gazta, gero jogurrak ere bai, eta aurten kategoria berri bat. Ari gara estreinatzen, behi esne pasteurizatua, esnea bera ere. Ekoizleek ekarria gaur lehian esnekin, eta normalean gainera, aurten ere bai, baina aurtengoak badauka lako aldaketa bat edo, normalean 9 kategoria horiek 2 sailetan edo 2 multzotan bereizten ditugu, batzuk ia gehienak dira esne ekoizleak, alegia, mai gainean ikusten ari zareten esneki horiek ekoitzi dituzte, haien esne propioarekin. Horiek dira multzo batean sartzen direnak. Eta gero kategoria bakoitzean beste multzo bat legoke, hirugarren bati beste bati esnea erosi, ez ekoitzi, baizik eta esnea erosi, eta hori eraldatuta, hori prozesatuta, eratorritako esnekiak, horiek leudeke bigarren multzo horretan. Zein da kontua? Lehiaketa egin ahal izateko, gutxienez, kategoria azpi multzo bakoitzean, 3 partaide beharrezkoak ditugula, eta urten nabarmena izan da esne ekoizleen euren parte hartzea, eta horregatik esnea erosita euren esnekiak aurkeztuta lehian ariko direnak 2 multzotan bakarrik sarituko ditugu. Ardi gazta onduen kategorian eta behi gazta onduen kategorian. Gainerakoan, ekoizle propioak direnak, etxeko esnearekin, haien gaztak eta jogurrak eta aurkeztu dituztenak horiek 9 kategoria horietan denetan sarituko ditugu. Eta zuek ere jakimina, kuriosidadea, zergatik ez, dastatzeko gozea baldin badaukazue, gertura zaiteztela zalantzarik izan gabe, Beotibar frontoi barruraino sartu barrura, Beotibarko kantxan gaude, gaur hemen ez da ez pelotarik, ez zestarik, gaur hemen klase guztietako esnekiak, ari gara ezagutzen, ari gara bizitzen, ze honek, egia esango izuet, honek bizia ematen digu, eta bixi ari da gaur Tolosan esnatzen, 3. esneki topaketa dela eta trianguloan azoka, ferialekuan Euskal Herriko 14. frisoi txapelketa, ze esneki esango dugu, txapelketa edo topaketa gaztea dugula, 3. edizioa du hau esnekik jarraian, aldiz frisoi txapelketak Tolosan lehendik ere badu fama eta ospea. 14. edizioan, atzo, ia denak behintzat, Tolosaratu, ferialekuan egin dute denek gaua, oso,
goizean jakin dugu hila painketa lanak eta egin, eta akizuenez, behi frisoi txabelketarako animaliak planta onarekin etorri behar duela lehendik ere etxetik, baina gainera hemen, txukun jarri, atondu eta lan hori guztia ere egin beharra dagoela, lan hori edenak burututa, oraintxe bete-betean, ferialekuan, batzukonak aldezka ere etorri zaizkigu. Hori non ikus liteke? Hori ikus dezakezue, batetik streaming bitartez, ze hau guztia iruditan ere, ari gara ematen zuzenean internetez. Nahi baduzue esneki.eus webgunean edo bestela. Hemen Beotibarren ere jarrita daukagu pantalla bat ondia, eta bertan orain zeari gara ikusten, orain etxekoa, orain hemengoa, orain epaimaia lanean, baina trianguloko azokako irudiak ere ari gara jartzen, eta ja martxan behar du hemen Beotibar kanpokaldean, hor artxibo parean, familiarentzat, familia guztiarentzat, bereziki etxeko txikienentzat eta egiten ari diren tailerrak, lako ikastaro erakusketak, behia jezteko simulagailu bat adibidez hor jarrita dago, eta esnea nola eraldatzen, nola transformatzen den ere erakutsiko dute, 4 txandatan antolatuta, 11etan, beste 12etan, 12etan urrena eta azken 12 terbietan, bertan gerturatu eta denok daukazue izena bateko aukera, 5 eta 10 urte bitarteko txikienek ere jakin dezaten, esnea bera, gazta, esnekiak oroar nondi datozen eta honek atzean ze lan eskerga daukan. Gaur hala ere, lanik ez, gaur lanaren fruituak, emaitzak baloratzeko eta gozatzeko, dastatzeko, disfrutatzeko eguna da, beraz, gozatzeko, dastatzeko eta disfrutatzeko gogoa baldin badaukazue zatozela, gerturatu, etorri, ikusi eta gozatu, esnekiren 3. aldiontaz. Hogeita 4 epaimaikidek osatzen dute aurten epaimaia,
4 maitan dauzkagu bereizita, mai bakoitzean 6 lagun ari dira. Baina enaizari oso ondo ulertzen, Jon. Eixo, Jon. Ba. Hau zer da, lan individuala, lan kolektiboa zuena, ze bakoitzari da bere aprobatzen, baina gero elkarren artean gauzak komentatzen behintzat ari zarete. Saiatzen gara individuala izaten, baina hemen ezagutza maila oso ezberdina dago orduen gero alkarren arteko laguntza hori asko eskertzen da bai. Eta zu ari zara zureak eta probatzen, baina parekoari, ondokoari zer galdetzen diozu, zer esaten diozu, zer ari zarete? Maila honetan ezagutza asko dago, beraz ikasteko aprobetxatzen bai, danari pixkat galdetu eta bai, norberan eritzi aukiarren badago zer ikasi amenos, bai. Ikasten ari zarete, hemen zenbaki tartean ere ikusten zaitut, lanean ere bai, gozatzen, Jon? Asko, gazta gustatzen jaku, ona etorri Tolosara gaur eta horren beste bertoko gazta ezagutu alizatea, zoragarri. Usaintzen duzu, nabaritzen duzu, irabazlerik izan litekenik, hau nabarmen beste guztien gainetik, edo oro har denak daude oso onak? Denak oso onak eta guri behintzat, edo maio hontan behintzat, momentuz ez da gertu larregi destakatu da benik, edo oso argi danok adose ipini gaitxunik, baina danak maio oso altoan, hori bai. Segi lanean, Jon, eskerrik asko. 24 epaimaikidek, 24 lagun ilustrek, osautako epaimaia, oraindik ere lanean, zer dira, 11 eta 20, ea gutxi asko hemendik ordu bete barru edo, emaitza guztiak esku artean izateko modurik aukerarik badaukagun, eta behin ja matematikak eta ondo egindakoan, gogoratu, 9 kategoriatan sailkatu ditugula aurten lehiara aurkeztu diren 101 esnekiak, 101 erreferentziak esango dugu, eta ondoren, eguerdik ordu batean hemen Beotibarren bertan egingo dugun sari banaketa horretan, banaka eta kategoria bakoitzean, sarituko ditugu epaimaiak izendatu dituen esneki irabazleak, txapeldunak eta txapeldunak aipatuta esan beharko genuke gaur nolabait ere txapelduna bat izango dela, txapela bat daukagulako banatzeko eta txapelak ez du ulertuko ez kategoriez, ez sailez, ez multzo ez, gaur hemen probatzeko moduan dauzkagun esneki guztien artean onena zein galdera hori ere egin, eta erantzunaren berri jakingo dugu. Sari banaketa egiterakoan, hemen gogoratu Beotibar barrukaldean, hemen frontisaren azpikalde hontan esango dugu, alegia Beotibar barruan, ia aldagelen aldamenean, ikastaroak, tailerrak, dastaketak ere ari direla aurrera eramaten, bertan aritzeko aurrez zegoen izena eman beharra, eta gaur horretarako asmoz intentzioz jeki baldin bada bakarremat jakin izen emateko sarrera guztiak azkar agortu direla aurten ere, baina lasai ze hemen inorrez da nolabait ere eskutsik joango edo epaimaia poliki bere lana aurrera eramaten ari den heinean, gero esneki guztiak epaimaiak ja baloratutako denak oraintxe hemen zuen aurrean erakusgarri jartzen ari gara, eta gero hie denak probatzeko aukera ere, behinga, izango duzue. Orduan, ez galdu aukera, zatozte, eta ikusi zeari den gertatzen, ikusi ze politari zegoen suertatzen aurten ere, gaur ere, esnekiren 3. aldi hau, 3. azoka, txapelketa, eta esnezale, gaztazale guztion, topaketa izaten ari den hau, honegin.
Luego te contamos quién ha... Las mesas ya han terminado. Ligados, sirven para todos y a ver qué me dice. Sí. Bien, vista una bonita sección de torneo, esta segunda sección del concurso, una sección realmente competida con 13 ejemplares realmente fantásticos. Hoy empezamos la categoría con el animal con las mejores razas de la categoría de animal, con mejor balanceo, un animal más correcto en la clase, un animal que nos muestra una gran armonía, una gran solidez, una gran unión de todas sus partes y que ventaja principalmente a la colocar en segundo lugar por una movilidad más deseable de sus partes. Bueno, epaimaikide batzuk ja altxatzen hasi dira, horrek esan nahi du epaimaia ja aurrera ari dela egiten bere lanean, eta horrek esan nahi du zuentzat batez ere, eta hau da interesgarria, laizter jarriko ditugula gaur epaimaiak bastatu, baloratu behar izan dituen esneki guztiak zuen aurrean probatzeko moduan. Orduan, lasai eta poliki, hartu arnasa, mesedez, ez gaitezen denok sekula jan izan ez bagenu bezala arrapaladan hasi, baina oraintxe hasi gara gaztak eta pixka mozten, eta probatu nahi bali moduzue, probatzeko aukera denok izango duzue. Zatozte beraz, etorri Beotibar aldera, Beotibar frontoi pilotaleku barruan gaude, hemen ari gara egiten esneki txapelketa, 100 bat gazta, bueno, gazta esatea ez dago ondo, ze gaztak ere badaude tartean, baina denak dira esnekiak. Eta esnekiak bakarrik ez aurten, gogoratu, berrikuntza edo nobedade moduan, behi esne pasteurizatua ere. Lehiara sartu dela, lehiaketan ari dela, epaimaiak, behi esnea ere, ekoizleek ala eskatuta, ala aldarrikatuta, edo nahi hori behintzat adierazita, behi esnea ere, gaur lehian ari da, eta hori ere sarituko dugu, gero eguerdik ordu batean egingo dugun saribanak eta horretan. Hau aurrera doa,
martxan hasi gara goizeko 10:00etan, eta zuentzat, laizter bai oraintxe, hasiko da esango dugu zatirik interesgarriena edo, bai, probatzeko aukera. Hori bai, gogoratu, bestela, hemendik kanpora ere, antolatu dugula, Antolatu dugula, festak gehiagorik ere, adibidez, trianguluan, beti bezala, azoka, esneki azoka daukazue, han 25 postu dituzue, klase, mota, era, variedade guztietako esnekiekin, badago esnea, badaude jogurrak, badaude gazta freskoak, gazta laktikoak ere bai, pasta biguna, ardi, behi, hauntz gaztak, gazta urdinak. Zer ez dago gaur Tolosako trianguloko esneki azokan? Ferialekuan, gogoratu bide batez, oraindik ere, bai, 11:30 dira, oraindik ere ari dira ferialekuan, Euskal Herriko behi frisoi txapelketarekin, eta hemen, normalean esaten da, bakailaua ebakitzen dela, hemen gaur gazta ari gara ebakitzen ugari, eta epaimaia ari daia azken balorazioetan, eta gogoratu kategoria bakoitzean, lehendabizi, sarituko dugula esneki bakoitza, eta gero kategoria guztiak denak kontutan izan da, bat eta bakarra izendatuko dugula hemen garaile, legia esneki bat, ez dakigu jogur bat izango den, ez dakigu gazta urdina izango den, ez dakigu zer izango den, baina denen artean bat aukeratuko da, gaur hemen lehiara aurkeztu diren 101 lan horietatik onena, txapelduna. Ari jarriko diogu, ari edo, haren jabeari, haren ekoizleari, haren egileari, artistari jarriko diogu. Hortxe estenatoki gainean daukagun txapel borobil hori esneki jartzen duena. Ze hau da esneki lagunok, etorri eta, venga, hasi gara probaketarekin, venga, probatu, bai, pasa barrura, nor nahi du gazta pixka bat. Beotigarren eskuragarri daukazu dagoeneko, epaimaiaren eskuetatik, ulertu, Epaimaiak probatu ditu zati batzuk, eta oraindik ukitu gabeko beste zati batzuk. Ja jarri ditugu hemen mostra hori gainean, zuek denok probatzeko moduan, ez galdu beraz aukera, eta gaur Tolosa guztiak izango badu esneki usaina, hemen usaintzeko eta ikusteko, begiratzeko bakarrik ez, hartzeko, ukitzeko, probatzeko, dastatzeko aukera ere badaukazue. Eta utziko didazuen hiri ere, puixka bat hartzen ea, ze itxura. Nik beti esaten dute, gazta txarrik ez dago, baina gaur hemen, ematen ari garena, gaur hemen dago kategoriakoa, oso ona. Bueno, honekin dagigula, denoi, gozatu, hortan ari gara eta esnekirekin. Venga, zer gustatzen zaizue zuei gehiago? Gehiago ardi gazta, gehiago behiarena, gazta fuerteak maite dituzue, hauntzarena, gazta urdina? Edo nahiago dituzue pixa leuntxeagoak, edo gazta freskoa, gazta laktikoak? Esnetragoa nahi? Hori guztia ari gara eskaintzen esnekiren 3. txapelketa hontan? Ze bai, tailerrak, ikastaroak, dastaketak, irakusgarriak, horiek ere ari gara burutzen, baina hemen, besteak beste goratu eta hau importantea da.
txapelketa bat ere ari garen aurrera eramaten, eta horrek esan nahi du, galdu, behar bada inork ez, baina batzuk hemen irabazle suertatuko direla, eta igual oraintxe banatzen ari garen gazta hori, izango da irabazle, ez dakigu, jakingo dugu, baina bien bitartean aprobetxatu eta probatu. Ze honak, denak, ze itxura daukaten, ze gustora gabiltzan aurten ere, hirugarren ez egiten ari garen esneki topaketa hontan. Hombre, zalea izan behar da, eta gustatu egin behar zaizu, baina gustatzen baldin zaizu, etorrita gozatu, disfrutatu. Oraindik ere, begira, jazta, beste batzuk ere altxatzen. Epaimaikide batzuk, zehazki ari dira 6 momentu hontan lanean, guztira 24 jarri ditugu. Bakoitzak egin ditu bere lanak, impresioak elkarbanatu dituzte. Hau nolabait ere individuala bakarrik ez lan kolektibo batean ere bihurtu da. Ze ez da makala daukaten ardura, gaur izendatuko dugu hemen Euskal Herriko esneki txapelketako, esneki izarra, denetan honena, txapelduna, zein izango den. 9 kategoriatan guztira leian, aipatu ditugu denak, gazta freskoak, gazta laktikoak, pasta biguña, gazta onduak ere bai, behi gazta, gardi gazta, aunz gazta, jogurrak. Aurten lehendabizikoz leian, behi esnea ere bai, esne pasteurizatua. Eta ez denak, baina kasu hontan aurten ia gehienak, aurkeztutako esnekiak guztiak, esne ekoizleenak, eurenak dira, alegia, prozesua, etxetik zerotik abiatu duten ekoizle eta eraldatzaileak. Horiek izan dira gaur, lehiaketara aurkeztu diren ia guztiak. Bueno, ondo goaz, eta zuek esan bestela, Baina poliki ari gara zuen eskura ere jartzen, lehiaketan ari diren esneki denak, denak, eskura dauzkagunak behintzat, zatozte Beotibar frontoi barrura, edo bestela zatozte kanpokaldera, ze kanpokaldean ere, ari dira familia guztiarentzat, batez ere eta bereziki etxeko txikienentzat, antolatu ditugun ikastar horietan jakiteko, ezagutzeko nola den bide hau, nola egiten den prozesu hau, nola eskuratu esnea lehendabizi, hor artxibo pare horretan behia jesteko simulagailu bat ere jarri dute, esnea hartu eta eraldatzeko prozesu hori nola egiten den ere, begira ze kontentu etxeko txikienak simulagailu horretan, begira, horrela ateratzen alzaio behiari esnea, bai, horrela ateratzen zaio behiari esnea, eta ez bakarrik teorian, praktikan ere, benga, jarri hortxe, behiaren azpikaldean, tira, errapetik, eta simulagailu bat baldimada ere, ezagutu, sensazio hori nolakoa den. Guzti hau, streaming bidez ere, ari gara ematen, zuen etxetaraino nahi baldin baduzue, esneki.eus web horri aldean sartuta, hortxe gaur hemen gertatzen ari dena, entzungai, ikusgai, eta hemen gertatzen ari dena da, epaimaia ja ari dela amaitzen, bere lanarekin, bere jardunarekin, eta beraz, Laster izango ditugu ondo bidean, emaitza guztiak eskura, gero guri dagokigu matematikak eta egitea, eta eguardik ordu batean, sari banaketarekin, borobilduko dugu, ez oraindik bukatu, baina bai borobildu, gaurko esneki txapelketa. Venga, segi probatzen, honekin denoi. Ari naiz hemen ikusten Arantza, ari zaretela, nola ikasle garaian, ikasle ginenean azterketak egindakoan, da zuri ze emaitza atera zaizu, niri hainbeste eman dit, eta zuri, eta ari zarete norberak jarritako emaitzak, valorazioak gero komunean ere jartzen denon artean? Bai, apurbe kriterio bat erateko, azkenean hemen, hau gauza oso subjetiboa da,
baina, klaro, gero emaiz bat urten behar da, eta zikeran danon artien apurbet ikusia adostasun punto bat badau, adostasun oso hasta egongo, baina, bueno, bentzet bai, eta, bueno, más o menos ikusi dugu adostasuna dagoela. Arantza, gaur hemen gauza asko probatu beharri izan dituzue, gauza asko baloratu, ez dizkizutenak zehatz galetuko, baina orokorrean ze sensaziorekin geratu zara? Bueno, gero eta kalitate hobea dela, produktuena, anistasuna bebai, bueno, netzako oso garrantzitsua da, eta, bueno, niretzako aurrera pausu bat gehiago da, ezta? Ikusteko, gure sektorean, badaola jentea, hori, gauza barriak egiteko, probatzeko, eta gero eta kalitateko produktu gehiago dago zela. Orduan, bueno, ni pentsateot etorkizuna, bueno, ona deko gula horretik, eta nik animaten dodu bai sektoreari aurrera pausuak emateko eta ausardiak izateko. Azkenean batzutan gauzako beto urtengo dira, beste batzutan ez, bai ausarditasun puntu bat utzi, eta, bueno, animoa emon dena. Gozatu duzu, Arantza? Bai, bueno, danak ez dira hain gustokoa, baina, bueno, bai, niretzako bai, neze asko gustategia eta normalean gazta eta esnearen produktu guztiak, eta bai, asko disfrutatzen dut, bai. Jasta lanak bukatu dituzu, Bai, eginda da, oin bakarrik geratzen da finala, eta bai, nik pentsatu eta orokorrean valorazio oso ona eman behar dugula, eta gero ja irabazlea, beste guza bada, baina danaren zorionak eta eskerrak ematia, bai. Irabazlearen berri jakingo dugu, jakin behar dugunean. Arantza Madariaga, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Eta egia da, Arantzak ere esan du, falta, oraindik ere finala falta da, ze gazta honenak, edo orain arte behintzat sail kategoria bakoitzean aritu direnak, listo, baloratuta daude, emaitzak esku artean dauzkagu, oie guztiak kontatuko ditugu, eta gero sari banaketan oien berri ere emango dugu, eta finala falta da. 24 epaimaikide hoietatik hautatutako batzuk eseriko dira hemen zuen parean atondo dugu mai hontan, eta hoiek erabaki behar izango dute, zein izango den gaur hemen leian ari den esnekirik onena, denetan bikainena, txapelduna. Beraz, finalarekin ere, laizter hasiko gara. Ari da itxuratzen Beotibar frontoia ere, pasa barrura, sartu, ez geratu kanpoan. Bueno, eta kanpoan ere geratu nahi baduzu, ez kanpoan ere, aurrentzako, txikienentzako, tailerrak, ikastaroak, ikusteko, jakiteko, aukera, izan baduzue, trianguloan azoka, bueno, Tolosako azoka, esan gabe doa, zerkausian ere, Euskal Herri plazan, Berdura plazan, frisoi txapelketarekin ere begira, oraintxe streaming bidez, hango seinaleare ari zaigu iristen, bete-betean ari dira, zer ez kara ospatzen ari gaur Tolosan. Hemen da esneki, 3. Bai.
Hola, kaixo, eguerdion. Zer moduz ara izarete, ondo gustora, pozik? Bai, probatu lasai, Horretarako ari dirata, esneki gazta guztia gaur ebakitzen, platereratzen, gazta bakarrik ez, gazta gutxik jatea ez omendako meni eta hogei puska bat ere hartuta. Hon egin dizuela denoi, nola ari garen gozatzen. Gaur esnekiz, 3. aldi hontan, Tolosako erdigunean, Beotibarren, San Francisco pasea lekuan hor artxibo pareko jarrita dauzkagun postu horietan, azoka trianguloan, sin faltari gabe, egio zuen mesede bat zuen buruari eta pasa zaitezte azokatik ere. Ze, egia da, denoi guzaren zaigula eta asko bainera, probatzea, debalde, ez? Musutruk baldin bada, doan, batu beharrik izan gabe, guk ere jango dugu, bai, baina honek guztiak sostengurik izango baldin badu, honek guztiak oinarririk izango baldin badu, gastua ere egin beharra dago. Gastatu hontan, hau ez da gastua, hau inbertsioa da. 25 postu dauzkazue jarrita Tolosako trianguloko azokan gaur, eta esan dizuet, gastatzea bakarrik ez, han ibiltzea ere zen nolako plazerra den, ez ibiltzea bakarrik, ez erostea bakarrik, zuzenean, ze aukera hori gaur horretarako okazio ere badaukagu, ekoizlearekin, gazta saltzailearekin, gaztagilearekin, berarekin hitz egitea, jakitea, ezagutzea, gazta edo esneki bakoitzaren atzean, ze historia dagoen, norberak ze motivazio dauzkan, ze prozesu eramaten duen, eta nola aurrera azken emaitza hori lortu ahal izateko, eta benetan uste dugu hori guztia jakinda, gero erosten dugunak, gero probatzen dugunak, ez dut esango beste zapore bat daukanik, ze zaporea berbera dauka, baina jateko esperientzia hori aldatu egiten da. Alegia, eskuartean daukazun produktu horrek atzean daukan historia ezagututa, historia horrek atzean daukan jendea ezagututa, jatearen esperientzia beti da aberasgarriagoa, onuragarriagoa denontzat, bai erosten duenarentzat, baita saltzailearentzat ere, orduan hartuta eman da hartu, hori ere bada pixka bat, esneki azoka. Eta hemen esneki txableketan nola goaz? Ondo goaz? 6 epaimaikidez osaututako 4 mai jarri ditugu, 24 epaimaikide goizetik hasita hemen aritu dira denak buru belarri, lan, probatu eta probatu, ze plazerra, ze hori lana alda esango dugu, bai, hori ere lana da. Eta 24 epaimaikide hoiek denek haien lanak oraingoz bukatuta, 9 kategoriatan hariko dira gaur aurten leian esneki txapelketako parte hartzaile guztiak, eta orain epaimaikide guztiei ez, baina 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 epaimaikideri dagokie finala lehiatzea esango dugu, ze kategoria bakoitzeko irabazle bana pasako da finaletik, eta beraz orain azken 8 epaimaikide horiek erabaki beharko dute, batzi beharko dute, zein den Euskal Herriko esnekirik onena. Toma, hortxe ardura, Ez da makala, gaur ere hemen Tolosan erabakitzen ari garena, gaur ona gure lurraldeetako produkturik pikainenak, finenak, interesgarrienak, ezagutu beharrekoenak aurkeztu direlako, aurten ere esango dugu, ze 3. aldia du hau esnekik eta 3etan suertatu da oso emankor, zer esanik ez aurtengoa, eta emaitzen berri, laizter, horrenik ere tarte bat falta da, eguerdiko ordu baterako, baina ordurako izango ditugu ja emaitza guztiak eta eskuartean, eta jakinal izango dugu, begira, hau ere importantea da, jakinal izango dugu, zeintzuk izango diren gaur hemen sarituak, zeintzuk diren irabazleen izenak, zein izango den gaur txapeldunena, eta gero, adibidez, dinot, idea moduan, emango dizuet, gero zoazte korrika azokara eta erosi txapeldunak, eta txapeldun izan ez direnak ere bai, ze gaur ez nik esan da, epaimaikideek ala esan da, dena da ona, dena goxoa, dena probatu beharrekoa, on egin, esneki. Prozesua jasan behar dute, ezaugarriak garatuta egoteko, eta
berria da, baina hemen eskiketzuan sakatzen bali baduzue, ikusiko duzue mamia badoela ere likidatuz berdina. Ontze prozesuak aurrera egin ahala ere, itxuraz eta testura ere aldatzeaz gain, zapore eta aromak alduz joango dira. Eta orain daukagun gazta. Urrengo kategoria, gazta onduen kategoria. Hemen, hiru talde dauzkago batetik. Behi gazta onduak, hauntz gazta onduak eta ardi gazta onduak. Hemen adierazita hauntz gazta onduak dauzkagu, formato arrunta, ezagutuko duzuen formatu arrunta hau izango da. Beste olako besteak ere, iparraldean eta ere ohikoagoak izaten dira. Qué placer siempre poder saludarte, Roberto. Hola, buenos días. Unón. Hoy vienes en calidad de... De visitante, que es muy importante también eso. ¿Has podido picar algo? No, todavía no. Estoy mirando los quesos, que es una variedad, la verdad que es espectacular la diversidad con la que nos podemos encontrar en este momento en el mundo del queso en Euskadi.
Para ti, la que más te llame la atención, la que más te guste, y a gustos particulares, Roberto? Pues me gustan mucho las pastas blandas, cosa que antes aquí no teníamos prácticamente, pero las pastas blandas me encantan y los azules, ¿no? Una diversidad de azules, no solamente es un concepto azul Roquefort, sino se ha abierto a otro montón de estilos y variedades. ¿Qué es lo que más soléis utilizar en ICA, Roberto? Bueno, pues gracias al último movimiento y a los últimos años y este crecimiento de la diversidad de lo que son el mundo del queso, tenemos una tabla muy importante con más de 10 o 12, entre 10 y 12 quesos locales que van desde Amasa hasta Olaberria. Sigue disfrutando, Roberto, eskerrik asko. Zuei. Gaur deno daukagulako hemen, gozatzeko aukera, pasabaruraino ikusi, begiratze gutxa ere, jozi plazerra. Benetan ari garela hemen gozatzen, gaur gozatzeko aukerarik ez baita falta, Beoti barren bezala Tolosako trianguloko azokan ere, ikusi, begiratu, galdetu, zer dagoen, lehen ere esan dugu, importantzia, zeinen garrantzia duen, zenbaterainokoa. Ekoizlekin eurekin hitz egitea, galdetzea, jakitea. Eta esan dugu, inbertsioa gastua egitea ere bai, gaur horretarako okasiorik ez baita falta Tolosan esnekiren 3. ekitaldi hontan, hon egin denoi. Nola ari den itxuratzen, aurten ere esneki azoka, esneki txapleketa, nola ari den itxuratzen, aurten ere, Beotibar frontoi hau, eta eira bat itxuratzeko zuen presentzia horixe da, besterik ez, behar duguna. Ongi etorri berriz ere denoi, orain gerturatu baldin bazarete, edo oraindik ere gerturatzen ari baldin bazarete, Guardiko 12ak ditugu, 9 azaroak, larunbata da, aspaldi hitzeman genuen aurten ere egingo genuela, eta ari gara egiten esnekiren 3. topaketa hau. Zen ere ustez behintzat, eta gainerako gauza guztien gainetik, bai, hor dago azoka, importantea, hor dago txapelketa oso importantea, baina importanteena da topaketa bera. Esneki zale guztiok, gazta zale guztiok, gaur ere Tolosan elkartu, juntatu,
eta komunean daukagun plazer ontaz disfrutatzea. Konpainian, jendartean, lagun artean, hitz egitea, konparatzea, niri hau gehiago, niri hau ez horremeste, hori asko zobea dago, ez dago gaur txarrik ez dago hemen bat ere, hori ziurtatuko dizuet, baina egia da, gusto kontuak eta aipatu ditugu lehen ere, bakoitzak bereak, eta denen hau gozagarri izan nahi luke aurten ere, eta ja hirugarren ez, ondo, ari gara bidea egiten, ospatzen ari garen Euskal Herriko gazta eta esnekien hirugarren horixe, topaketa honetan. Txapelketan hartu beharreko lehendabiziko erabakiak ja hartuta daude, 101 erreferentzia, 101 maixulan aurkeztu dira aurten lehiara, 9 sail edo kategoriatan, bereizi ditugu horiek guztiak, nobedade edo berrikuntza modura bat, esne pasteurizatua, behi esne pasteurizatua aurten ere lehian aritu da, eta hori ere sarituko dugu, irabazlea behintzat saritua izango da, eta gainerako guztietan, gazta laktikoetan, gazta freskoetan, pasta bigunetan, gazta urdinetan, ahauntz, behi, ardi gaztetan, horietan denetan irabazleak zeintzuk nortzuk izan diren, esango dizuegu eguerdiko ordu batean puntuan, ondo bidea behintzat egingo dugun saribanak eta horretan. Eta bien bitartean zer, etorri, eta probatu. Ze jaten ere ari gara ematen. Jateko ugari baitaukagu, poliki-poliki epaimaikide guztien ahoetatik pasa ondoren, gazta puska horiek ez, baina gazta hoien, esneki hoien, bestelako zati batzuk eta ari gara eskaintzen, zuen aurrean, beldurrik ez izan, ez lotxatu, etorri, hartu eta probatu, eta esango diguzue, zuek ere konfirmatuko diguzue, baieztatuko diguzue, zeinen arrakastatxu ari garen egiten, ari den suertatzen aurten ere, Tolosan, Euskal Herriko gazta eta esnekien topaketa hau da esneki, ongi etorri denoi. Bada ez bada, gehiago jakin nahi duenak, edo bere jakin mina erabat asetu ezin da bilenak, hortxe dauka eskura esneki.eus helbideare, esneki.eus webgunea, adibidez bertan oraintxe, streamingez iruditan, soinu eta guzti, ari gara ematen gaur Tolosan gertatzen ari den guztia, baina bertan baldin bazabiltzate, jakine, hor informazio guztia topatuko duzuela. Ze jakitea gauza importantea da, jakitea gauza garrantzitsua da, eta mundu hau, esnekiaren mundua gustatzen baldin bazaizue, zuek ere gu bezalaxe, gaztazaleak baldin bazarete,
mundu honen inguruan gehiago jakiteak, ez dizue bat ere tokirik hartuko. Bueno, poliki. Finaleko epaimaila ere ari gara osatzen, bertan 8 epaimaikide izango dira, hariko dira, ze dagoeneko txibatuko dizuet, esango dizuet, nik ezakizkit zein diren irabazleak, baina badakit kategoria bakoitzeko irabazle bana dagoeneko egon badagoela, datuak eta ontzen, txukuntzen, atontzen ari gara, baina kategoria bakoitzak ja badauka bere irabazlea. Epaimaiak lan hori egin du, orain, ze falta da. 9 kategoria horietan leian aritu diren esneki guztiak, onenak, azken epaimaiari jarriko dizkiogu aurrean, eta epaimai honek erabaki beharko du, txapela noren buru gainean jarriko dugun gaur Tolosan, nor izango den beraz, irabazletan irabazlena, txapeldun gorena, nork eramango duen txapela. Hor estenatoki gainean, esneki, letra larriz, handiz, esneki 3, 3. Dioen txapela daukazue, ikusgai, hori laister, norbaiten buru gainean jarriko dugu, eta horrekin borobilduko dugu, ez bukatu baina, borobildu bai. Behintzat esneki txapelketa. 9 kategoria desberdinetan, 101 lan aurkezu dira guztira, lana majo egin duena aurten ere epaimaia izan da, eta zuek orain, lan horretatik puska bat probatzeko, tastatzeko aukera, badaukazue, etorri eta probatu ze, kanta hark ere esaten zuen, probatzen ez zuenak ez daki zer den hau, eta hau zer den jakin nahi bali maduzue, zertaz hitz egiten ari garen jakin nahi bali maduzue, etorri, sartu Beotibar frontoira, eta zuek ere probatu. Venga, poliki, Aber, epaimaikide guztiak, venga, zuen tokietara mesedez, hementxe aurrean, dauzkazue azken 8 epaimaikideak, eta haiena izango da, denen artean, gaur sarituak izango diren gazta horien guztien artean, onena, irabazlea, txapelduna, zein izango den ebazteko, erabakitzeko ardura. Beraz, 8 kideok osautako epaimaia, ja, lanera! Mismo número de catador, mismo procedimiento de valoración y va a haber 7 distintas categorías porque ya hemos quitado el yogur y la leche de vaca, ¿vale? Entonces, ¡ay! ¡Qué mala lío! Bueno, No te está viendo nadie. Nadie. Vale, entonces, y acordaros que son los 7 ganadores de las 7 categorías de quesos elaborados con leche propia de la explotación, ¿vale? De nuevo, empezaremos de los frescos, lácteos pastas blancas, ¿vale? Y luego ya pasaremos a los quesos curados y cabra vaca y finalmente a la soja. Tenemos unos 20 minutos de para hacer la valoración. Vamos a sacar priori a los mejores quesos y bueno, ya aquí sí que es un poco el consejo que tengo bañada pesca a ver. Ni orguztuan egon, segemen ez depo moten doia diari, Orain txeman dizkien Malen Sarasuak
honen guztiaren arduradun gorenetako batek azken jarraibideak eta ohartarazpenak 8 epaimaikide hoi 7 gazta edo esneki barkatu onenak dastatu beharko dituzte, 7 guztira, ze gogoratu hor kategorietan bereizketa bat egiten dugula, gaur hona aurkeztu den esneki bakoitza norberak bere etxean ekoitzitako esnearekin eginda daudenak, alde batetik eta gero bestetik, beste norbaiti esnea erosi eta hori eraldatuta haien esnekiak aurkeztu dituztenak, horiek beste multzo batean sailkatuko ditugu. Hauek esne propioz norberak bere esnez egindako esnekiak ari dira baloratzen, hortxe dauzkazue aurrean, horiek suertatu dira norbere kategorian irabazle, onenak dira, baina eta zein ote da horietan guztietan onena? Hori erabakitzeko lanean ari dira oraintxe 8 epaimaikideok. Tia, ze lana, Zagate ardura makala, Ikusi nahi duzue nola egiten duten lan hori, torri begiratu. Ze zuen pare-parean dauzkagu jarrita, azken epaimaia, finaleko epaimaia osatzen duten kide guztiak, eta zuek egin ahal izango duzue horixe, ikusi, begiratu. Nola egiten duten lan, dakit ze arpegi jartze dituzten. Interesgarria da ikustea ere, euren artean nola egite dituzten komentarioak, ez dut esan nahi konparaketak, baina bai, zuri hau ze iruditu. Eta beste hau, lehen Arantza Madariaga kontatzen zigun, garrantzitsua dela, naiz eta norberak bere puntuazioak eta eman kriterio orokor bat, edo behintzat komunean jarri ahal izango duten kriterio bat markatzea. Ze serio oraintxe, epaimaikide guztiak, egiten ari diren lana ez baita makala. Jaun Andreok, Tolosarrak inguruko jendea, ongi etorri denoi, esnekiren 3. aldi honetara, esneki topaketa, esneki txapelketa, esneki azoka, zer ez da gaur Tolosan, frisoi txapelketa ere bai, ferialekuan 14. Hori ere tarteka ari gara jarraitzen, streaming bidez, ferialekutik eta iristen ari zaizkigun irudietan ikusten da, hor ere, eta guk hortaz ulertu ez dugu gehiagi ulertzen, baina ze irudi ederrak, ari zaizkigun iristen, hori badakigu, hori ikusten ari gara, streaminga, gogoratu, esneki.eusen, han Beotibarko aldagela inguru hortan eserita zain, orain azken txandan dastaketa gidatua egitera etorri direnak, oraintxe bakarren bati 5.000 piztu eta norbaitek esango alua, nik ere egin nahi dut, dastaketa gidatu hori egiteko, gogoratu aurten ere, aurrez eskuratu behar izan direla sarrerak eta sarrera guztiak ze azkartasunetan, ze velozioetan egin duten egan aurten ere, hori ona da. Horrek esan nahi du, jendeak, publikoak, esnekizaleak alegia zuek ari zaretela nolabait ere, 4. bat eskatzen ere, ben, hurrengo urtean egingo dugu berriz, Baina lehen da bizia aurtengoak egin behar ditugu, Eta aurtengo lanik garrantzitsuenak oraindik ere, egiteko dauzkagu, egiten ari gara, bete-betean epaimaikideak, finaleko epaimaikideak, ze gaurko txapelketa hontan, gogoratu oraintxe iritsi bali mazarete, denera 24 epaimaikide izan ditugula, aritu direla, orain azkeneko 8 ari dira erabakitzen, zein izango den gaur esneki onena, bikainena, txapelduna, txapela, jantzial izango duena. Zuek bien bitartean gerturatu arrimatu eta hau guztia ikusteaz gain, aprobetxatu eta bildu puska. Zemengo mostradore hontan, epaimaiaren alboan, aldamenean dagoen mostradore hontan, gazta ere ari gara banatzen jateko beraz honegin. Ze itxura ari den hartzen aurten ere esnekiren 3. edizio hau, nola datorren betiko moduan interesgarri, baina aurten bereziki emankor esneki, bere 3. edizioan, ez genuen gutxiago espero, baina esperotakoa eta are gehiago ari da izaten. Eta ze plazerra sorrarazten digun horrek. Venga, lanean jarraituko dugu, Finaleko epaimaia buru belarri bete-betean jota zu
ekimen osoz, gaurko gazta txapelduna zein izango den erabakitzen. Sí, bien, en pista un fabuloso grupo de terneras y novias jóvenes, por los cuales voy a pediros por favor un fuerte aplauso. Ocho animales con fantásticas estructuras lecheras, con costillas arqueadas, con lomos fuertes, con buenas curvas, con buenas patas generalmente. 8 animales que poseen todo lo que deben de tener. Tres animales que ganaron sus respectivas categorías, tres animales con un gran balanceo, con un gran estilo, que hoy nos muestran una gran unión entre sus partes, tres animales que poseen, como dije antes, todo lo que deben de tener los animales de jóvenes para después ser grandes vacas de leche. Sin dilatarme más, podéis ayudarme con vuestras palmas. Vamos a hacer la campera de la reserva. Voy a dar mis explicaciones. Sí, como la campeona de este concurso me quedo la ternera más joven de las tres que tenemos en pista, el animal que hoy nos muestra más balanceo, el animal que hoy está más en su punto para ser gran campeón. A nivel morfológico, una ternera con unas fantásticas patas, una fantástica forma de su costilla y, como digo, un animal que hoy nos muestra pues estar en un momento un poco más deseable que la colocada como reserva. Una novilla también fantástica con unas patas y una estructura lanchera muy bueno. Un fuerte aplauso.
Muchas gracias, Paul. Beraz ikusti deu. Gatikara joan zaigula. Tolosako alkatea du Martinez de Rituerto ongi etorri zure herrira. Mi esker Julen. Ibili zara kalean orain iritsi zarete ze giro, ze ambiente? Sekulakoa. Egia esan hegoaldiak laguntzen du eta jendetza dabil eta eskaintza ere oparoa. Ze gertatzen da herri hontan azokekin? Ze antolatu egiten dira, baina eske gero jendearen emana erantzuna ere horrenbestekoa da? Tradizio luzea dugu, larun bateroko azokarena, eta azoka bereziena ere bai, eta helburua da gure lehen sektorea eta gure ekoizpen desberdinak balorean jartzea eta ezagutaraztea, ez? Eta nik uste horretan guk lan politia egiten dugula eta jendeak erantzuten dula. Lehen ere esan dugu esneki azoka, txapelketa kasu honetan azoka gaztea da, hau 3. aldia du, baina hemendik begiratuta behintzat nik uste esan daitekela funtzionatzen duela, ari dela funtzionatzen, aurten ere? Bai, dudari gabe. Esne ekoizpen handia dugu Euskal Herrian eta urtetan transformazioa oso produktu gutxitara mugatu da. Eta azken urtetan alegin handia egiten nahi dira ekoizlek, bai hartzaiek eta bai gaztagilek, produktu hori diversifikatzen. Eta momentu honetan Euskal Herrin jogurtak, gazta freskoa, gazta onduak, gazta urdinak, eskaintza ikaragarria honditu da. Eta azoka honekin lortu nahi deuna da, eskaintza hori herritarrei gerturatzea eta bertako herritarrok bertako produktua konsumitu ditzagun. Ikustea besterik ez dago, hemen mailaren punta batetik bestera ere zematerainoko variedade aniztasuna dagoen gaztetan. Zu zalea zara, handu? Oso zalea. Eta bereziki klase bakarren bati edo heldu beharko bazenio? Beira, lehen tailerra egin dugu, daztaketa egia esan oso gomendagarria izan da. Eta gazta bakoitza dauka bere izgarria eta nik uste bere momentua. Nik guztiekin gozatu dut. Egia esan gazta berri desberdin batzuk, pastak edo laktikoak eta denak oso mimo handikin eginda, kalitatea handikok, eta gazta urdina probatu duna bikaina. Beti esaten dugu udazkena oso emankorra dela Tolosan azokei eta dagokien, ez? Aurten egia udazkena pixkat luzatu ere egingo zaigula, ze hor normalean, esango dugu azoken demoraldi gorena edo amaitzen da Gabonetako azoka bereziarekin, aurten babarrunarena ere horra atzera eraman behar izan duzue, pensatzen dute zela erabakirik errexena izango, baina bai hartu beharreko erabaki bat. Babarrun azoka ospatzea babarrunik gabe ez zitzaigun oso zuzena eta egokia iruditzen, azken finen erdigunean produktu egon behar dulako. Gero
azokak badakigu askotan berarekin festa eta ospakizuna ekartzen dutela, baina produktori gabe iruditziz egun etzala bideragarria, eta horten egin du eguraldi dela eta oraintxe biltzen nahi dia babarruna. Orduan, bueno, alabearrez atzeratu behar izan deu. Dena den, nik uste jende askontzako festa bi egunetan egiteko aitzaki bikaina izan dela. Ze toki batzuetan, Tolosako taberna eta jatetxe batzuetan ikusi dute eskaintza, babarrunaren festa ospatzeko eskaintza egin dutela, bai datorren larumaterako, azaroaren 16erako, eta berdin abenduaren 14erako ere. Orduan, azoka, babarrunaren azoka eguna bat izango dugu, baina festa egunak akaso izango dira, bi? Bai, hemen jaioa gea, ezerrezetik festa sortzen. Orduan hau beste adibide bada. Festa bakarrik ez, gero lan pixka bat ere egin beharko dugu, eta laizter, ordu bat aldera, sari banaketarekin, hemen izango gara, sariak banatuta banatu, handu? Oso ondo, eskerrik asko Julen. Eskerrik asko, segi hortan, handu. Eta hemen bi mitartean buru belarri finaleko epaimaikideak, ze 24 epaimaikideko epaimai zabala izan dugu, goizeko 10etan ja, norbere tokian eserita, kategoria bakoitzeko esneki guztiak probatu du astatu eta baloratzen. Listo, sail bakoitzak, multzo bakoitzak badauka bere irabazlea, baina irabazle horiek denak kategoria bakoitzeko onenak ari dira orain baloratzen, azken epaimai hau osatzen duten 8 kide horiek, eta haien balorazioak, haien zenbakiak, haien azken ebazpenak ezagutu bezala, esan dugu moduan, eguerdiko ordua eta galdera, egingo dugu saribanaketa, baina, horrez gain. Ze gaurko festa ez da saribanaketa horretara soilik mugatzen, gogoratu, San Francisco pasealekuan hemen artxibo pare hortan, oraindik ere, eta oraintxe hasiko da gainera, azken txanda, etxeko txikienei eta bereziki bideratutako ikastaro, taller, erakustaldi, behiak jeizteko simulagailu, esnea prozesatu, transformatu eta esnekin nola bilakatu, hori guztia ikusi eta ikasi ahal izateko aukera oraintxe azken txandan ari direla egiten egingo dutela. Artxibo pare hortan, 25 postu osatu ditugu aurten trianguloko azokan, esneki azokan, eta nolabait ere egitarau honekin osagarri ferialekuan egiten ari diren 14 ez ja Euskal Herriko frisoi txapelketa. Bale, hemen bada mugimendua. Saribanaketarekin laizter hasiko gara, epaimaiak azken erabakiak hartu eta hoien guztien berri ematen jarraituko dugu. Hemen Tolosako Beotibar pelotalekutik esneki, 3. azoka, 3. topaketa, 3. txapelketa, 3. esneki, eta aurten ere, behar bada ez dago ondo guk esatea, baina oso arrakastatxu. Hemen dator estenatoki gainera Eneko Maioz, Tolomendiko lehendakaria, Orexako alkatea. Ongi etorri Eneko, zer moduz? Ondo. Hobeto Tolomendiko lehendakari edo Orexako alkate? Diferente, desberdin. Bai, bueno, nahiko antzeko, ez ni uste nahiko lotuta udela, eta azkenen bizigian eskualde honek bauzka berezitasun batzuk, eta hori denak nahastu ideia, eta ni uste beste fase bat. Eta ia da ezagutzen dugu denok ere, eta ezagutzen ez duenak badaki, Orexa herrian daukazue oso lurrari lotutako herria dela, eta zuek ere Tolomendin landa garapenari eta begiratzen diozue. Zu gaur esneki azoka ari gara ospatzen, eta zu ere zalea zara, Eneko edo?
Bai, oso zalea, nik uste, gu gerrin bertan gaztategi bat baukagu, urte asko amakizkina, eta beti gaztari lotuta eta gazta berriak sortzen, eta ikusten dugu ez, esnekik horri sekulako balorea ematen diola, ez, azkenean txapel orokor bat jartzen diola, eskualde osoan dauzkagula ekoizle pila bat, gazta mota pila bat, eta uste, honek erakusten dula, ez, erakusleio bat ematen diola, askotan izkutuan egiten da lan horri, eta, esan eskertzen da, ez, probatu alizatea horietenak. Zuek oso gertu dauzkazue, zuzeneko harremana tratua daukazue, lehen sektorearekin, ekoizlekin, eurekin. Nolabait ere, haien aldarrikapenak eta zeintzu dira, zer da sektoreak eskatzen duena edo nahi duena, Eneko? Nik uste, gaurko azokak horri horietako bati behintzat erantzuten diola, ez? Eta askotan hitz egiten dugu, produktua bera eta balorean jarri behar dela, ez? Eta askotan hitz potoloak ematen dute, baina hauxe da, ez? Probatu alizatea eta ikustea gure inguruan oso gertu, ez? Orain asko hitz egiten kilometro zero, kontzeptu guzti horiek, ez? Bertako gaztagileak, ze gazta, ze kalidadeko produktuak dauden, eta nik uste, esnekik zentzu hortan aportazio potentea egiten dula, ez? Eta nik uste, askotan kosta egiten zaigula, ez, baloratzea sektorea, beti iruditzen zaigu, beti sufritzen nahi den sektore bat, ezinean, eta beti laguntza hori behar duna, eta nik uste eskertzen dela ere sektoretik laguntza hori eta jende guzti hau ikustea, ez, gustora, probatzen, nolait jabetzen ere, inguruan zer daukagun eta ze altxor daukagun, eta nik uste horrek, behintzat animikoki asko laguntzen dula, ez. Eskualdean sektore honek, esnekiaren edo sektoreak esango dugu Tolosaldean, zer nolako osasuna edo sasoia daukala esango zenukezuk? Nik uste gaurko argazkiak demostratzen digula, ze osasun daukan, ze produktu gama zabala daukan, eta azkenean dira oso bertako produktuak, lurrari oso errotuak, gure gizarte berezi honetan ere oso errotuta daudenak, eta uste oso osasuntxu dagoela, ez? Egia da, arazoak badaudela, azkenean badakigu lehen sektorea ez dela sektore errex bat, bokaziotik ere asko dauka, eta azkenean nik uste administrazioi badagokigula nolabait hori babestea eta horri laguntzea, ez? Askotan zaila da, atzean produktu hauen atzean dagoen lan guzti hori ikustea, ez? Eta azkenean askotan aipatzen da, ez? Paisaia, horrelako kontzeptuak, azkenean dena lotuta dijoa, ez? Ezin da, Tolosaldean dago un paisai, berde, politia hau eduki, ekoizle guzti hauek gabe, ez? Nik uste hori balorean jarri behar dela, eta benetan produktua zaratago, produktorren atzean dagoen guzti hori, eta implikazio guzti hori aipatu behar dela. Laizter jakingo dugu, ezagutuko dugu hemen irabazleak eta sarituak eta zeintzuk izango diren, beraz ez urruti joan, Eneko Maioz, eskerrik asko eta segi gozatzen zu ere. Eskerrik asko zuei. Chao.
final no sé de qué perspectiva va a sacar el queso ya, macho. O sea, que todo tan monótono. Hemen ditugu parte hartzaile hauek. Udaleko moduko soa batean joaten dira Asturiasera eta hor ikasten dituzte txapelketetako prestakuntzak, aurkezteko moduak eta beraz gaur horixe da nolabait epaileak baloratuko duena. Detailea esaten dianean, gainen eraman berrez izaten dituztenak eta ikusiko dugu zer dion gure epaileak gaur. Epaileak endabizi, 3 maniatzaile aukeratu dizkigu, eta gero lehen egin bezala, 3 horien artean, txapelduna eta txapeldun ordea aipatuko dizkigu zeintzuk dira. Raúl Pérez Iratxeta, nekazaritza, landa garapen, elikadura eta arrantzako sailburu ordea, ongi etorri. Eskerrik asko. Ze iruditzen, ze sensazio daukazu gaur hemen Tolosan bizitzen ari garen honekin, gozatzen ari zara zu ede? Bai, ez neki azoka, nik uste dut urtez urte, garatzen ari da eta gure moduan oso pozik gaude eta uste dut ekoizleak ere oso pozik daudela. ¿Por qué te parece, Raúl, que es importante organizar este tipo de eventos, de concursos, de ventanas que se abren al mundo para enseñar el trabajo que se hace en nuestra tierra? Bueno, yo creo que tiene diferentes puntos de vista. Uno primero es el de dignificar y dar una imagen importante que tiene el sector. Es un sector atractivo, sobre todo en claves de relevo generacional. Luego, en segundo lugar, es la cultura del queso, hacerla más cercana a la sociedad y crear una corriente de consumo que en Euskadi existe, pero que hay que trabajarla todavía un poco más. Y luego, azken finean, belaunaldi berri, leiho bat, irekitzen da azokanen bidez. ¿Cuáles son los mayores retos que os proponéis en respecto a este sector? Es un reto común al resto de sectores. El relevo generacional probablemente es una de las cuestiones que más hay que incidir esta legislatura. Más del 35% de las explotaciones están regentadas por personas mayores de 65 años. Eta erronka handago belaunaldiko gatazka.
esan didugu lehen, Eneko Maioz, Tolomendiko lehendakariak, Tolosaldean hemen eskualdean behintzat esnearen sektorea eta indartsu osasuntsu dagoela, Euskadiren orokortasunean begiratuta nola ikusten duzuzuk esnekintzaren sektorea? Badago oraindik ere muskulorik? Bai, agertzen ari dira ekoizle berriak, puntuz puntu badaude erreferenteak, baina bai, zuk esan duzun bezala, eskualde hau oso potentea da. Ez baizik ekoizlearen aldetik, baizik kontsumitzaile aldetik. Beraz, nik uste dut, hemengo Tolosako eta Goierriko eskualdeetan jende potente dago eta oso ondo egiten ari dira pertsonak. Zu, Raul, gazta zalea zara gustatzen zaizu? Bai, noski. Beraz, gaur zuretzat ere imaginatzen dut, disfrutatzeko eguna ere ari dela izaten. Bai. Nik uste dut kontsumitzaile bezala, baina baita ere, ardura den bezala oso pozik gaude, giroa, produktuak eta batez ere pertsonak. Eneko hori esan bezala, zu ere ez urruti joan, ze Laister 15 minutu barru saribanaketari ekin behar diogu, beraz, Raul Perez Iratxeta, sailburu orde jauna. Eskerrik asko egindako lanagatik. Bai. Y hasta las 2 o así no como, hasta las 3. Mira, tú, ¿me ha pinchado? Sí. Joder. Zer moduzuaz, Tolosa, ondo ez da? Bueno, hemen ari naiz ikusten, epaimaikideek, azken epaimaikideek ere, listo! Haiei dagozkien lan guztiak egin dituztela, hartu beharreko erabaki guztiak beraz hartuta daude, eta hoien berri Laister izango dugu. Jendea, bertaratu dena, jakimina daukana, baina batez ere ekoizleak eta etorri zaizkit galdezka, aizue, noiz jakingo dugu, hemen ezeren berri. Eguardiko ordu batean ondo bidea mintzat, emaitzarik gehientsuenak eskuartean dauzkagu, txapeldunetan txapeldunena nor izango den jakitea bakarrik falta da. Datuak eta kontrastatu, alderatu, guztia txukun atondu, eta esan bezala, Laister, momentu atetik bestera, eguardiko ordua eta buelta hortan behintzat, ondo bidean, hasiko gara esneki txapelketari, dagokion sari banaketari. Eta oraindik ere, bien bitartean, zerrato ederba daukagu, ordura arte, ari gara, Beotibar frontoi barruan, txapelketara, lehiara aurkeztu diren gazta desberdinak eta oroar esnekiak eta zuei probatzen ematen, orduan ez galdu oraindik ere aukerarik, ze oraindik aukerarik bada, probatu, gozatu zuek ere, hau txapelketa bat izateaz gain, esan da esan, ari gare moduan, topaketa badelako, noren topaketa, nortzuon topaketa, esneki zale garen denon topaketa, eta gaur hemen ari gara ikasten, ari gara ikusten, sektorea bera ere nola dagoen, zuzeneko harreman hori izaten ari gara, ekoizleekin eurekin ere, hori beti da berazgarria, eta bereziki ari gara produktua ikusten, produktua baloratzen, produktua dastatzen, hemen produktua badagota esneki 3. okasiontan, Laister Beotibar, pilotalekuan sari banaketarekin. Tres manejadores y manejadoras que llevan un control absoluto del animal, una posición y una expresión corporal que es la que se debe tener en pista, con el cuerpo, el tronco del cuerpo recto, con la cabeza levantada, fijándose en el juez, colocando bien al animal cuando el juez está observándolos. Estos son los tres finalistas. Voy a elegir el campeón, subcampeón, el que para mí es mención de oro. Como digo, dotados técnicamente de manera pulcra y fantástica, y sin delatarme más, ayudarme un poco, que vamos a hacer el mejor o mejor manejador de este concurso y el reserva.
Sí, como campeona hoy en esta sección, elijo la manejadora que está a mi izquierda del dorsal número 1, la manejadora que hoy nos muestra más tranquilidad, la manejadora que hoy nos muestra una mejor colocación de la cabeza del animal, la manejadora que hoy nos muestra un poco más, como digo, de dominio y conexión con el animal, aventajando ligeramente a la colocada como subcampeona, principalmente por la posición de la cabeza del animal en determinados momentos. Una posición un poco más correcta, un poco más alineada con la guía del dorso lumbar del animal. Sin desmerecer en ningún caso la colocada como subcampeona, siempre con una actitud fantástica, con una posición de sus brazos también fantástica, y es por eso que en determinados momentos la colocación de sus brazos y la proximidad con la cabeza del animal la hace merecedora de este subcampeonato sobre el manejador colocado como mención de honor hoy aquí. Un fuerte aplauso, eskerrik asko. Eskerrik asko a ti, Paul. Beraz, gaurko txapelduna Araitz izan deu, Araitz, Oldasarte gainetik igandetik etorri zego, iaz ere Araitz izan den txapelduna, bigarren zerkakoa berriz Elsa dakau, Lanillotik etorritakoa, eta Ander baita ere Lanillotik etorri dena. Eta gogoratu egin dizute gauza bat, os quiero decir algo. Sarilla gero emango dugu, vale? Sarilla gero, sarili nagusiak ematea, baina aipatu nahi dut, bueno, nik galdetu diot abera Araitzi, badaki, Luzeseko eskolan apuntakoa dara bera, ea zenbat urtetan joan da, eta aipatu nik 3 aldiz joan dela Luzesera. Aipatu digu enpainak ere zer garrantzi daudan, eskola horretan apuntea udaran, oso ondo pasatzen dute, eta Araitzi bonixi zabil. Animaztiko jende guztia, bertara joatea, benetan urtu pasatzen dutena, lagunak egiten dituztena, eta bizitzako esperientzia bat izango dela, horrela joko diren guztientzako beraz, animatu, gaztetxo guztiak ere umetikal izan ez dianak, Luzesera joan daitezen, hori bai badakitetik, plaza gutxi goten diala eta azkar goten diala, beraz bizi hau bien esaten da juntatzeko. Decía lo que me ha dicho Arraiz, campeón, cuando le he preguntado a ver cuántas veces ha estado en la escuela de luces, me ha comentado que ella ha estado 3 veces, pero que es una experiencia inolvidable, además de valiosa, y que animara a todos los jóvenes para que vayan a esa escuela de luces, que de verdad lo van a pasar bien, que no tengan miedo de acudir, porque no solo van a aprender del manejo del ganado, sino además lo van a pasar fenomenal y van a hacer nuevos y buenos amigos para toda la vida. Amigos con los que van a tener además inquietudes similares, ya que el sector manda mucho y tiene vacas lecheras en casa, a fin de cuentas viven toda su vida alrededor del ganado. Por lo tanto, bueno, a Chamba y a Monte de Quintes, un fuerte aplauso para todos estos. Eta bereziki Araizentzako, bigarren urte saria irabazi duelako, eta beraz, bere saiakera eta bere esfortzuak bere emaitzak ematen dituela. Eta hau esan garen ya, behin ataletan pasako gara, miramos las secciones de ovillas, y ahora ya pasamos a las secciones de vacas, en este caso ya son vacas que ya han parido, con lo cual vamos a empezar a ver hombres y a valorarlas también, porque no cabe duda de que la hombre pues es un...
Samurrean esan ez bezala, ez? Gazi eta gazta osoa, pizza osoa jan dezakegula, hauekin azkenean zatura gara. Honez eta suabeak izan, testura oso atzegin edaka, hauak egiten dana, ez dauka samure holan agresio hori. Badauka bere izakera, personalidadea, baina ez da cabrales bat. Ez da lan agresikoa eta amoniako puntutxo bat badaka. Baina pikaterik ez daka, nahiko horrekatua dagoen gazta guztia. Zainek ikelitzen zarete. Zainek. Chicho nahi kuizia zire. Eskuartean dauzkadan paper hauetan dauzkat apuntatuta irabazle guztiak, lasai. Oraindik ez ditugu esango, tranqui, baina hori abisatu nuen nizuen irabazle denak sail bakoitzean, kategoria bakoitzean irabazle suertatu diren guztiak eta
super txapeldunena ere, ja ezagutzen dugu, badakigu zein den, apuntauta daukagu, beraz, Atuanasa eta Ota, lasai, Laister, oraindik ere ez dute guardik ordu bat jo, baina Laister momentu batetik bestera hasiko gara sari banaketarekin eta ezagutuko ditugu gauza importante asko. Eta importanteena behar bada ez da hau, esan dugu, horra azokak ere oraindik ere 25 postuak zabaltzabali dauzka, guardik ordu bia bitarte, tarteka pantailan ere erakusten digute, nola ari diren begira, hoiegu gara, baina ferialekuko irudiak eta ere ari zezigu eskaintzen, han eguardik ordubietan jakingo da zein edo zeintzuk izango diren 14. Euskal Herriko behi frisoi txapelketako irabazleak. Eta hemengo lan handienak horixe, lanak behintzat ari gara bukatzen. Laister hasiko gara sari banaketarekin, beraz adidenok, eta batez ere ekoizle jendea eta astadila arrimatzen, gerturatzen, ze akaso Laister momentu batetik bestera zuek ere zuen burua hemen eszenatoki honen gainean ikusiko duzue saria jasotzen. Une batetik bestera beraz, adi denok, hasiko baikara, 3. esneki honen txapelketako sari banaketarekin.
Bale, ba, orain bai. Orain bai, hasi egingo gara. Ai, zema nervio, zema urduritasun, ze tensio, ze ondo. Ongi etorri denoi berriz ere, esneki, Euskal Herriko, gazta eta esnekien azoka, topaketa, bilgune eta txapelketa honetara. Ze orain, txapelketari dagozkion sari guztiak banatuko ditugu, gogoratu hainbat kategoriatan bereizi ditugula gaur hona lehiara aurkeztutako esneki guztiak, eta sariak ere kategoriaka, banaka ematen hasiko gara. Eta hasteko, txalo bero bat eskatuko dizuet, lehendabiziko sari emalearentzat Tolosako alkatea Andu Martínez de Rituerto, txalo bero bat. Berak emango dio lehendabiziko saria irabazleari, bina irabazlea aipatuko ditugu kategoria bakoitzean, bigarren sailkatua eta lehendabizikoa, eta biek igo beharko duzu ona, sari bila. Gazta freskoekin hasiko gara, gazta freskoetan esne ekoizle eta eraldatzaile den kategoria honetan bigarren postuan geratu da Goineren Goine Gazta Freskoa. Txalo ero bat. Bigarren postuan geratu den honi diploma dagokio. Diploma banatzeko prest hemen Andu Martínez de Rituerto Tolosako alkatea. Eta hemen datoz Goineko ordezkariak. Eta badator antza hurrengo belaunaldia ere, txalo ero bat, bigarren postuan, Goine Gazta Freskoa. Haientzat, diploma eta errekonozimendua. Harri hementxe erdi-erdian, behon deizuela, zorionak. Hauek badakite zer den lehenago ere, esnekin saria jasotzea kasu hontan, Gazta Freskoen kategorian, bigarren saria haientzat. Behon deizuela, txalo ero bat. Aldiz, esne ekoizle eta eraldatzaileen kategorian, Gazta Freskoetan irabazle txapeldun, Askibilen Askibil Txuria. Handatoz, zorionak behon daizuela. Gazta Freskoetan onena haiena, irabazleak Askibil etxekoak Askibil Txuria izeneko lanarekin. Anduren eskutik jasoko du saria. Honentzat ere diploma eta trofeoa garaikurra Askibil Txuria Gazta Freskoetan irabazle. Zorionak. Zorionak, behon daizula. Ez joan, urrutira handu beste bi sari ere eman behar ditugu eta gazta laktikoetan, kasu honetan. Gazta laktikoen kategorian, hau ere esne ekoizle eta eraldatzaile izan da, bigarren postuan Goineren Gure, berriz ere estenatoki gainera. Ez joan urrutira, behin saria jasotzen hasi zarete eta orain gora eta bera. Goine etxekoak kategoria hontan ere, saritu, kasu hontan berriz ere, bigarren sariarekin, gazta laktikoetan, Gure izeneko haien gaztari esker, txalo ero bat, berriz ere Goine etxekoei, zorionak. Berriz ere bigarren saria, berriz ere diploma eta berriz ere kategoria hontan, argazkia. Zorionak behon daizuela, bigarren sari oraingoz behintzat momentuz. Eta gazta laktikoetan txapeldun, etxera diploma eta garaikurra eramango dituena. Askibilen Auntzai Leuna, hontan ere Askibil irabazle, handator berriz ere. Zer diren gauzak, Eta epaimaiak erabakiak hartu ditu, noski, izenik eta bat ere jakin gabe, epaimaia zorrotz, zuzen aritu da, eta berriz ere, gazta laktikoen kategorian kasu hontan, Askibil etxea zorion du behar dugu, Auntzai Leuna izeneko gazta laktikoarekin, berriz ere Askibil txapeldun. Zorionak berriz, eskerrik asko, handu, orain datorrela, urrengo bisariak ematera, Aitor Agirre Sarobe, Tolosako udaleko merkataritza, azoka eta turismo saileko zinegotzia txalo ero bat, torrentzat. Hau da zure terrenoa, Aitor. Pasta biguinen kategorian, pasta biguinak sarituko ditugu orain. Hauek ere, noski, esne ekoizle propio izan eta eraldatzaile diren kategoria horretan
bigarren saria berriz. Goineren galarentzat. Benga, Goine, esan dizuet ez, joateko urrutiegi. Eta hala ere aldiro saria jaso da gero, han puntan esertzen dira. Goine etxeko hirugarren gazta ari gara saritzen ja, kasu hontan ere, bigarren sariarekin. Goine gazta freskoak irabazi du diploma, gurek ere irabazi du diploma, orain pasta bigunen kategorian, Gala izeneko gazta izango da saritua bigarren postuan diplomarekin, berriz ere Goine etxekoak. Aitor Agirre Sarobe, udaleko zinegoziaren eskutik, bigarren sari hau diploma hau jasotzen. Eskerrik asko neska mutilak. Ez joan, urrutiegi bada ez bada, Orain berriz ere hartu diploma eta garaikurra, ze pasta bigunen kategorian irabazleari, txapeldunari, eman behar diogu saria. Eta kasu hontan, irabazlea da, Iztu eta etxeko Muhuka gazta biguna. Txalo bat. Hemen datoz irabazleak. Eta hemen ere ze esango dugu ba, itxura guztien arabera. Erreleboa edo behintzat, urrengo belaunaldia ere badator. Pasta bigunetan irabazle txapeldun Muhuka gazta biguna. Iztu eta etxeko Muhuka gazta biguna. Ze irudi ederra hau, txalo ere bat dejo daizuela, neska mutilak. Hortxe, txapelduraren diploma eta garaikur eta guzti, eta kamisetan ere argi geratu da dila. Iztu eta etxea txapeldun pasta beginuetan Muhuka izeneko haien gazta bigunari esker. Zorionak neska mutilak, dejo daizuela. Eta, Aitorrek orain, bigarren kategoria batean ere emango ditu urrengo sariak, gazta urdinen kategorian, kasu hontan, gazta urdinak, ze goxoak, sarituko ditugu. Gazta urdinetan, bigarren postuan, Soloitza gaztandegiaren Eskutxi gazta urdina. Soloitza etxekoak beraz, hemen bazarete, bai, hemen dira, Soloitza gaztandegiko Eskutxi gazta urdina, bigarren postuan, bigarren sariarekin, taula gainera diploma jasotzera, zorionak beho daizula. Aitor Agirre Saroberen eskutik, diploma, bigarren sarituaren errekonozimendua, eta zuen txalobero hau ere bai. Zorionak, Soloitza, mila esker. Aldiz, gazta urdinetan, hau kategoria da, Irabazle txapeldun, Kortariko Bordaren Erreka, gazta urdina, zorionak! Non dira, Kortariko Bordakoak hemen dira, badator, bere ordezkaria, eta jende asko aipatu du gaur, aukeratzen hasita gazta guztien artean urdina ze goxoa den. Erreka, gazta urdinari esker, Kortariko Borda, irabazle txapeldun, gazta urdinetan. Aitor Agirre Sarobe, zinegoziaren eskutik, hortxe diploma, lehendabiziko sarituaren diploma eta garaikurra, Erreka gazta urdinarekin, Kortariko Borda, etxearentzat, zorionak, beho daizuela. Zondo, Aitor, eskerrik asko zuri ere. Datorrela urrengo sari emailea, Imanol Zubeltzu, Basque Culinary Centerren ordezkari, edo haien izenean, badakizu zein den ezagutzen duzu. Txalo ero bat Imanol Zubeltzuri. Ba, Imanol, gustora, gure salsan, Ardi gazta onduak saritu behar ditugu orain. Esne ekoizle eta eraldatzaileen kategorian, ardi gazta onduetan, bigarren saria irabazi du Remiroren Remiro gaztak. Remiro, hemen, badator, bigarren postuan, geratu den Remiro gazta, dagokion diploma, bigarren saria jasotzera, txalo ero bat, Remiro gazta, ardi gazta onduetan, esne ekoizle propio beraz eta eraldatzaile kategorian. Zorionak, beho daizula, eta kasu hontan, kategoria berean, ardi gazta onduetan, esne ekoizle eta eraldatzaileen kategorian,
lehendabiziko saria emango diogu, alaxe irabazi baitu. Gomiztegi kooperatibaren Arantzazu gaztak. Hemen datoz. Gomiztegi kooperatibako ordezkari edo bintzat haien izenean. Arantzazu gaztari dagokion lehendabiziko sari hori jasotzera zoriona behon daizula txalo bero bat. Hauek esne ekoizleak dira, eraldatzaileak ere bai, eta ardi gazta onduen kategorian, haiek izan dira irabazleak. Orain, ardi gazta onduen kategorian segita, baina kasu honetan ekoizle baino esne erosle eta eraldatzaileen kategorian, alegia hauek ez dute esne propio ekoizten, baina ardi esnea erosita, ardi gazta onduetan kategoria honetan bigarren postuan geratu da Agur etxearen ardia trufarekin. Txalo, txalo, txalo. Hauek ere abilak dira, hemen Tolosan esnekin saria jasotzen. Agur etxea beti izan baita hemen saritua. Eta kasu honetan bigarren saria dagokio ardia trufarekin izeneko gaztari. Txalo ero bat! Atera argazkia, hori eta. Eta orain gauza bat egingo dugu, txu. Imanol, hartu urrengo diploma eta garaikurra. Ze orain, irabazlea lehendabiziko saria banatuko dugu, eta lehendabiziko saria ere. Agur etxeko ketua ardiari dagokio, ez jetxi, zuek zarete bigarren eta zuek zarete lehendabiziko postuan geratu zaretenak ere. Bi gazta desberdinekin, baina izue, haiek onenak, Agur etxeko ketua ardia, esne erosle eta eraldatzaileen kategorian, ardi gazta onduetan onena, bigarren postua lehenengoa, zorionak. Denak zuentzat, behon daizuela, txalo bero bat, agur! Agur! Eskerrik asko, Imanol. Urrengo sari emailea, datorrela, non da? Malen, hor da. Torri, Malen Sarasua, Lehartik Erresneki zentroko ardura duna, hau guztia montatzen errudun nagusienetako bat, txalo bero bat, Maleni mesedez. Zer moduz goaz, Malen? Zoragarri. Zoragarri goaz. Auntz gazta onduak sarituko ditugu orain, hauek, kaso guztietan, esne ekoizle eta eraldatzaile dira, eta auntz gaztetan beraz. Bigarren postuan, geratu dira, hori da hartu diploma, Granja El Mororen, Kurado Granja El Moro gaztarekin. Hemen dira, hemen baleude, bai. Auntz gazta onduetan, bigarren postuan, Kurado Granja El Moro. Gazta eta poliki badator, dagokion tokira saria jasotzera, esan dakoa, bigarren sarituei, diploma, dagokien errekonozimendua, eta zuen txalo bero hau ere, emango diegu, banatuko diegu, zorionak. Gazta honen izena, Kurado Granja El Moro etxetik. Txargazkia, Malen Sarasuarekin batera, bigarren saritua, eskerrik asko zuri. Aldiz, kategoria hontan, auntz gazta onduetan, txapeldun, garaile irabazle, Moraitaren auntzai moraita gazta, on, behira zepozik. Geratu zaitezte izen honekin ere, auntz gaztetan bera baita onena moraita etxeko, auntzai moraita irabazle txalo ero bat. Diploma, garaikurra, besarka da eta zuen berotasun ere bai. Moraitaren auntzai moraita, auntz gazta irabazlearentzat, txapeldunarentzat. Malen, listo? Zure lanak oraingoz bukatuta. Urrengo sari emailea, Gipuzkoako Foru Aldunditi dator, bera da, Lurralde Oreka Berdeko diputatua, Xabier Arruti mesedez, txalo bero bat berarentzat ere, urrengo sariak berak banatuko baititu. Ongi etorri aurten ere esnekira, Xabier. Behi gazta onduetan, hemen ere bi kategoria bereizi ditugu, esne ekoizleak direnak batetik eta esne erosleak direnak bestetik. Behi gazta onduen kategorian, esne ekoizleetan, bigarren postuan geratu da, Pirinekiren gazna guria, txalo bero bat. Eta hemen,
bertako arduraduna edo Pirineki etxetik saria jasotzera atorrena, bigarren postuan behi Gaztaonduetan, Gasna Guria, txaloero bat! Bigarren sariari dagokion diploma hori, Pirineki etxearentzat. Badakite, zer den, eszenatoki ontara iristeleena gore, torri. Ondo, Xabi, hartu. Herriz ere diploma, garaikurra, eta guk egingo dugu, ezer ezpagenek bezala, norrote da txapelduna. Behi Gaztaonduetan, esne ekoizle eta eraldatzaileetan, gaztarik onena, Pirinekiren Patxakarri, bai! Aurten irabazle ere, bai! Zorionak, Gazta honen izena da, Patxakarri, eta haiena da, gaur hona aurkeztutako, behi Gaztaonduen artean onena, txapelduna, zorionak, irabazleari. Lehenengo postua eta bigarrena ere Pirineki zuentzat. Sari gehiago banatuko ditugu, Xabier, kasu hontan behi Gaztekin segita, baina orain esne erosle eta eraldatzaileen kategorian. Bigarren postuan, Agurren Ketua Behia. Zorionak, berriz ere Agur, estenatoki gainera, hemen gabiltza, bai, ez dakit enteratu diren. Kaixo, Agur, izketan ari da. Ari zen izketan, ez da enteratu, beste bigarren postu bat irabazi dutenik. Txalo ero bat, venga, orain bai! Esne erosleen berriz ere kategorian, behi Gaztaonduetan, bigarren Ketua Behia izenekoarekin, Agur etxea, Ketua Behia Gaztarekin. Xabi, hau da dinamiko egiteko, ez? Igo, jetxi, zu geratu hor. Ondo zaude? Bai, ez da? Ondo da kirola egitea. Ja, baita ere, spinning pixkat egitea bide batez. Behi Gaztaonduetan, esne erosle eta eraldatzailetan lehen da biziko postuan ere, Agur Behia izeneko Gaztarekin, ala beste sari bat. Zuentzat, zoriona, behon daizuela. Zarete makalak. Iaz ere bazekiten zertzen, hemen irabaztea, aurten ere, irabaz zitzaketen, denak irabazi dituzte, Xabier, eskerrik asko zuri ere. Urrengo sari emalea, Amaia Barredo, Eusko Jaurlaritzako elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantza sailburua bera, txalo ero bat. Amaia Barredori berak banatuko ditu. Urrengo bi kategorietako sariak ongi etorri, Amaia. Jogurretan, hau da, esneki, gaztak bai, jogurrak ere bai. Jogurretan, hauek esne ekoizleak dira denak, ekoizle eta eraldatzaileen kategorian. Bigarren postuan geratu da, Sabeko etxearen Behieko jogurra, txalo bero bat. Eta hemen dator Sabeko etxearen ordezkari, bigarren postuan sari hau jasotzera, Behieko jogurrari esker, Sabeko etxea, bigarren lekuan, zatozte ona estenatoki erdira, etorri hona aurrera argazkirako. Amaia Barredo, sailburuaren eskutik, hortxe, diploma, bigarren sarituari, dagokion diploma, Sabeko etxeari, zorionak, eskerrik asko, eta behon daizuela. Kasu honetan, bai, esango nizuke gustorak eratzeko gora, baina ez zuk jetxi beharko duzu. Txalo ero bat, Sabeko etxearen izenean, saria jasotzen Behieko jogurrarekin. Aldiz, jogurren kategorian, irabazle, txapeldun, Izueta etxea jogur krematxuarekin, berriz ere Izueta gora. Hartu familia guztia. Zesan dugu, ez dakigu, erreleboa, baina behintzat urrengo belaunaldia hemen da, badator. Izueta kategoria hontan ere, saritu jogur krematxua, Izueta jogur krematxua, jogurretan, txampion, irabazle, behon daizuela, zorionak berriz ere. Hauek badakite, besteak beste izozkiak eta ere egiten, elatuak ere oso goxoak egite dituzte, baina erakutsi ze irabazi duzuen, jarri hortxe trofeo ere biztan, eta berriz ere txalo ere bat Izueta etxeari jogur onena, jogurrik onena ere, haiena. Eta aurten kategoria berri badugu, aurten esnea bera ere sarituko dugulako, kasu honetan esne pasteurizatua da, eta noski hau esne
ekoizleek eurek ekarri dute, Amaia Barredok banatuko ditugu sariok ere, esne pasteurizatuan, bigarren lekuan geratu da, Sabeko etxeko Behieko esnea. Beraz berriz ere gora Sabeko etxetik, antxe, bigarren posturekin, bueno, aizue, bada zerbait. Bigarren posturekin, jogurretan bakarrik ez, esnetan ere noski hauek badakite zerbait. Sabeko etxea bigarren lekuan Behieko esneari esker berriz ere ona aurrera, argazkirako, zorionak. Aurten kategoria berria dugu hau, lehendabiziko zari gara esnea saritzen, eta bigarren postuan hortxe. Sabeko etxea, aldiz, esne pasteurizatuari dagokionez aurten hemen esnekin onena, Aritz Eizagirreren Xarrondo esnea izan da. Aritz, non zara Aritz? Non zarete Aritz? Zorionak. Ze polita, Begira, nik oraindik esnea bere ez du probatu, baina ze polita izena. Xarrondo esnearekin irabazle Aritz Eizagirre! Eta hemen ere ikusten denez, bada. Etxean laguntzen duenik ere, zuentzat lehendabiziko saria diploma eta garaikorta guzti, Amaia, eskerrik asko. Kategoria denetan sari guztiak ja banatu ditugu. Baina, txoin, falta da, importantena igual, bai. Kategoria guztien artean, epaimaiak aukeratu duelako gaur hemen, leian aritu diren 101 esneki hoien denen artean, bat onena. Kategoria guztien artean txapelduna. Eta hori ere, sarituko dugu, horri txapela jarri behar diogu. Txapela eta zenba gauza eman behar dizkiogun. Mesedez, lehendabizi, sari emaleak igoko ditut holtza gainera. Diploma eta otarra ematera datoz berriz ere Malen Sarasua esneki zentrotik. Eta Jose Maria Izeaga, Bas Kulinari Zenterreko zuzenari nagusia da bera, txalo bero bat. Hauek emango dituzte diploma eta otarra. Pegatinak, esneki txapelduna dioen pegatinak Xabier Arrutik emango ditu, Gipuzkoako Foru Aldunditik, trofeoa Amaia Barredo, Eusko Jaurlaritzako sailburuak, eta txapela aldiz, ikusten ari zareten, Andu Martínez de Rituerto, Tolosako udaleko alkateak berak jarriko dio irabazleari buru gainean. Ta irabazlea da Kortariko Bordako Erreka Gazta Urdina! Ai, ama, esan du, ze polita! Hirugarren aldia du hau esnekik, hirugarren esneki txapelketa dau eta lehendabizikoz sarituko dugu Gazta Urdin bat, Kortariko Borda etxeko Erreka Gazta Urdina, gainerako guztien gainetik txapeldun zorionak! Eta orain zen lan. Zebai, trofeoa, diploma, otarra, panpina, familia, dena dauzkagu eskuartean. Kortariko Borda. Igual jarriko dizkiogu hemen aurrean, sari guztiak otarra eta argazkirako, behintzat jarri hemen, bai, hori da, hortxe aurrean. Bai, igual besotan hobeto dago, ezta? Andu, Juan, hau dena atonduko dugu. Argazkia, eta hau ondo gordena ibaitugu, denok aurrera, bideoan ere. Hortxe txapela jartzen, Erreka Gazta Urdinari Kortariko Borda etxea aurten beste guztien gainetik irabazle txapeldun 101 lan. 101 obra aurkeztu dituzte aurten, esnekin, eta bera da guztien artean onena, apunta zuek ere, Erreka Gazta Urdina txapeldun txalo bero bat! Alaxe txibatu digute, alaxe esan digute, eta alaxe izango da oso ona omen. Eta honekin, Malen, eskerrik asko, Jose Mari, Xabier Arruti, Amaia Barredo, Andu, beste behin ere, esnekiri forma eman, eta hau guztia posible egiteagatik, ardura honei, dagokien guztiei, zuei ere bai, etortzeagatik, segi hortan, segi esnekiekin, gaztarekin, mundu honekin gozatzen, eta dagokionari lanean gogor zabiltzaten hori ere, segi lanean, txalo ero hau zuentzako mila esker eta hurrengo urtean ere hemen ikusiko algara. Orain probatzera, begira! Orain probatzera, hortxe dauzkazue, orain bai, gaur hona lehiara aurkeztutako gazta guztiak eta
dastatzeko moduan, plazer bat izan da, eskerrik asko, ta hurrengo urtera arte!